askotan gertatzen zaizu. Lau ahizpa magikoak, martxoaren 24an zinemetan. Aste mugitua izan da erreteten erreformaren kontrako mugimendu sozialarentzat. Konstituzioko 49.3 artikulua erabilita erreforma dekretuz onartza erabaki zuen joan den astean Frantziako gobernuak eta herritar askoren haserrea eragin zuen. Ordutik egunero antolatu dituzte protestak Frantziako estatuan. Aste honetan blokeatze ekintzak egin ditu Ipar Euskal Herriko intersindikalak egunero esaterako. Autobidea blokeatzeko saiakerak, merkataritza gunen blokeatzeak eta gaur Baionako hiriguneko autobusak. Manifestazioak kalean aspaldidaniko haserrerik handiena herritarren artean, gehiengo osorik ez asamblean, Aholduriko lehen ministro bat eta aldaketarako deiak zaila izan zitekeen arren, Emmanuel Macron Frantziako presidentak beste krisi bat gehitu du bere agintaldira. Menaia auziaren, jaka horien protesten, koronavirusaren pandemiaren eta Errusiaren Ukrainako inbasioaren ostean oraingoan erretreten erreforma bozketarik gabe onartzeak 2017tik honako buru austerik handiena eragin dio Macroni krisialdirik gatazkatsuenean murgildu baitu bere burua. Batzuentzat Frantziako presidenteak gobernatzeko duen moduaren erakusle da, bestentzat harago doa, sistemaren ahuleziaren beste adibide bat delakoan. Kasua edozein dela ere Macronek egoera baretzeko beharra ikusi du berriz ere, eta urteotan ohi duen modura saiatu da, kameren aurrean azalpenak eman da. Eskua luzatu du atzera egiteko asmorik erakutsi gabe, adierazi duenez, bortxaz besteko haserre legitimoa entzun behar du gobernuak. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea ostegunarekin mobilizazio egun handia dute gaur Frantziako estatuan eta Ipar Euskal Herrian Emmanuel Macron Frantziako presidenteak bultzatutako pentsioen erreformaren kontra ikusi nola igaro den goiza iparraldean. Mugimendua ikusten dut indartsua, ikusten dut jendea langileak mobilizatuak eta determinatuak. Aste osoan izan dira autopista blokaketak, enpresa batzu, supermerkatu batzu eta gaur beraz autobus sare osoa blokatzen dugu. Beraz nik ikusten dut mugimendua ez hori indartzen ari berriz. Istentzat egiten dut, ondorengoentzat, aurrentzat, eta gero iruditzen zait frantses gobernuak eta erabiltzen duen argumentazioan, iruditzen zait, azken finean gizarte aldaketa bat bideratzen ari dela, erreforma erretreta honen bidez. Urrun joan gabe bada besterik Ipar Euskal Herrian emazteen etxe bat sortzeko proiektua abian da, hainbat kolektibo feministen elkarlanaren bitartez. Proiektua herriarekin eraikitzeko mahai inguru irekiak antolatu dituzten eta lehena Hendaian izango da bihar martxoaren 24an.
Bestaldetik protestak izpide ditugun honetan, Gazte Euskaltzaleen sareak Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara taldeek eta ikamak dituta mobilizazioak abiatu dira gaur, amagietan euskarazko hezkuntzaren alde hezkuntza euskaraz izango da lelopean, Euskal Herriko hiriburuetan. Gasteizen da Nerea García kazetaria, kaixo Nerea. Eguerdion. Eguerdion, tira, pasaden astean egindako agerraldian Euskalgintzako eragileek salatu zuten eguneroko ogi bihurtzen ari direla, ustez gaindituta zeuden diskurtso eta jarrera euskara gogoak. Nerea, zein giro somatzen da Gasteizen? Oraindik manifestazioa ez da hasi, baina ikus dezakegu jendea hurbiltzen ari dela eta 12etan aurreikusita zegoen manifestazioa hastea, beraz laster hasiko da. Eta aipatu duzunez, Gazte Euskaltzaleen sareak eta Unibertsitate Euskara taldeak deituta Gasteizen, Bilbon, Donostian eta Iruñean hezkuntza euskalduna baten alde mobilizazioak antolatu dituzte. Hezkuntza euskaraz izan behar da lelopean, hezkuntza prozesua 100% euskaraz egiteko eskubidea bermatzeko neurriak eskatzen dituzte. Aipatu dugunez, laster manifestazioa Gasteizen elurretatik hasiko da. Gaizlatuta berriz Gasteizen zarela aprobetxatuta Nerea, De Miguel auzian zigortuetako bik, Alfredo De Miguel eta Aitor Telleria EAJaren burukide hoiek, indultu partziala eskatut espetxera sartu behar ez izateko, zer gehiago dakigu? Bai, Alfredo De Miguelen abokatu berriak legez kanpo elkartzeagatik ezarritako zigorra 3 urtetik 2 urtera jaistea eskatu du. Telleriaren kasuan berriz osasun arazoak dituela argudiatu du. Hala ere, indultu partzialak eskatu izanak ez du espetxeratzeko prozesua geldiaraziko eta martxoaren 30 arte dute kartzelan sartzeko. De Miguel auziko zigortuetako bik indultu partziala eskatu dute espetxeratzea saihesteko asmoz. Alfredo De Miguelen abokatu berriak legez kanpo elkartzeagatik ezarritako zigorra 3 urtetik 2 urtera jaistea eskatu du. Indultua aurrera eramaten bada, egotzi zizkioten beste delitu guztietan 2 urte baino gutxiagoko zigorrak ezarri zizkioten, beraz ez luke kartzelara joan beharko. Telleriaren abokatuak berriz auzibideak 14 urte iraun duela argudiatuta indultua eskatu du. Hala ere, bi kasuetan eskaerak egiteak ez du esan nahi espetxera sartzeko prozesua geldiarazten dela. Gauzak horrela espetxeratzeko 10 eguneko epeak bere horretan jarraitzen du. Gainera, kartzela saihesteko beste aukera zegoen, osasun arazoak dituztela argudiatzea. Telleriaren abokatuak beste eskaera egin du hori argudiatuta. Eta albiste agentzien arabera litekeena da Koldo Otzandianok berdin egitea eta gaixotasun argudiatzea espetxera ezartzeko. Eta konexioarekin bukatzeko Nerea Gaztedi taldeko kideekin izan zara, astero inguruko espetxetara joaten dira eta animatzen diren presoentzat entrenamenduak prestatzen dituzte, ezta? Zertan datza ekimenak? Hala da bai, Gaztedi errugbi taldeak 2016an martxan jarri zuen ekimena Arabako espetxean. Astero Zabaiara joaten dira eta bertan entrenamenduak antolatzen dituzte. Ekimenaren xedea da kirolaren bitartez kartzeletan galtzen diren habilidadeak eta baloreak berreskuratzea. Latinoamerikan errugbiak kirolaren bidezko gizarte eraldaketa eta berreziketa ekimena aurrera eraman zuten Argentinako zenbait espetxeetan.
Helburu nagusia da kartzeletan galtzen diren habilidadeak berreskuratzea kirolaren bitartez eta era berean errespetua eta beste baloreei garrantzia ematea. Gaztedi taldeak 2016 urtean martzan jarri zuen ekimena Arabako espetxean. Astero Zabaiara joaten dira eta bertan entrenamenduak antolatzen dituzte. Ekimenaren gaur egungo xedea da talde bat osatzea eta kalera ateratzea, ez zoilik partidak jokatzeko, ere ikusteko telebistan denok batera edo gamarran zein lakuan. Gure helburu nagusia da denbora librea era positibo batean erabiltzea. Ez da igual justo errugbi egitea, baizik eta kirola egitea eta kirolaren bitartez ikastea errespetua eta beste balore batzu. Ekintza bat hartzea eta ekintza horri tresna erabilera eman eta tresna horrekin bakoitzaren kapazitate edo habilidade horiek balantzea eta era positibo baten. Igual zu gartzelan egoten basar, ez dakizen bat urtetaz galtzen dituzu habilidade batzuk edo egiteko era batzuk eta gu bertaragoaz energia berri batekin. Hasiera batean hasi ginen, edo gure planteamendua zen joatea hilean behin, baina eskatu zuten lehenengo entrenamenduan etortzea astero, orduan hasi ginen astero egiten. Ere egiten genuen alde batetik mutilekin eta gero beste aste batzuetan neskekin. Eta ere eskatu zuten, boladak daude, baina orain momentu honetan gaude mistoa egiten. Eta entrenamenduak eramaten ditugu voluntarioak. Eta igual ez du egiten errugbiko entrenamendu espezifiko bat, igual justo etortzen direnak ez dakite zer, edo ez dira abiak eta egiten ditugu jolasak, eta ja. Txiago Zabaian, bertako lurra da kantxa bat, eta ostia, zaila da. Eta berez hori egiten duguna, hasieran esan genuen, hasi gaitezke pila-pilasekin. Pila-pilasean sartuko dugu baloia, sartuko ditugu arau berriak, pila-pilasekin hasiko zaitezkete pasatzen, baina gero pasatzen bakarrik atzera. Eta soaz eskalonatzen eta ja badaukazu maso menos rugby partidito bat. Ez ditugu ateratzen, ez gara ateratzen oindikan. Ze beti egon gara hor ateratzekotan, baina eske justo ateratzekotan gondenean izan pandemia. Eta ez da, ateratzeko behar ditugu kondizio asko, eta berez talde on bat eukitzea, talde bat konprometituta da ona, eta gero ja administrazioarekin hitz egin beharko genuke depende zer daukagun. Kontatu, hau daukagu, aurre egin dezakegu, baina, klar, eske oin hasi gara kasi berriro. Ondo da, nire honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Aio, eskerrik asko zuei. Gizartan dagoen arrakaletako bat emantzipatu ezina da, Gipuzkoako Foru Aldundiak berak egindako txosten baten arabera, azken 10 urtetan hiriburua utzi eta Buruntzaldeko eta Oasoaldeko herrietara bizitzera joan diren gazteak 3.675 izan dira. Testuinguru horretan bizilagunekin plataformak Donostiako hiri eredua aldatzeko premia azaldu du. Azken urteotan gazteen kezka nagusienetako bat emantzipatu ezina da. Gainera demografia adierazleek adierazten dutenez, herrialde garatuetako adin egitura zahartzen ari da. Badain justu Gipuzkoako Foru Aldundiak bizilekoari lotutako gazten mugikortasuna ikertu du. Azterlan horrek 2010-2020 artean, 18 eta 34 urte bitarteko herritarren bizileku aldaketa erregistratuen azterketak emandako emaitza jasotzen ditu. Eta horretan ikus daiteke Donostian esate baterako gutxienez 3.675 gazte joan direla Donostiatik Buruntzaldeko eta Oarsoaldeko herrietara bizitzera 10 urtean. Kasu horietan guztietan Donostiatik herri horietara joandako gazteen kopurua kontrako norabideen leku aldatutakoak baino altuagoa da. Hiribarneko dinamikek ere hiriaren bilakararekin lotura dutela pentsa daiteke, hala nola etxebizitzaren garestitzarekin eta turistifikazioarekin. Izan ere hiri-erdigunetik gertuen dauden auzoek galdu dituzte bizilagun gazte gehien. Ibaetan 203 gazte, Grosen 181, Egian 133 eta Zentroan 99. Testuinguru horretan egoerarekin larrituta bizilagunekin plataformak Donostiako hiri eredua aldatzeko premia azaldu du.
Plataformak nabarmendu du hiriaren turistifikazioak eta gutxi batzuen negozioak sustatzen oinarritutako hiri ereduak ekarri dutela gero eta donostiar gehiagori ukatza Donostian bizitzea. Kezkatuta daude gazteen kanporatzearen fenomeno esanguratsua bizi dutela iritzita, eta horrek hiriak bere bizigarritasuna eta bere bizia galtzeko prozesua areagotzen duela aintzat hartuz. Horren aurrean turismoaren hazkunde eta etxebizitza larrialdiari amaiera emateko neurri ausartak eta irmoak hartzeko eskatu dute. Oreka sozial, ekologiko eta ekonomikoaren bidetik eraikiz Donostiaren etorkizuna. Auzo eta hirien bueltakoak aipatuta gaizlatuko dugu orain, izan ere Aberri egun bateratua ospatzera deitu du Euskal Herria baterak, horretarako ekitaldi bat egingo dute Donostiako Miramar jauregian, apirilaren 8an Aberri egunaren bezperan, bagara badugu lelopean. Goretsi dezagun batera egiteko gai garena. Korabilatu gaitezen elkarri. Askatuko gaituzten loturak adostu arte. Bestaldetik bihar gizakate bat egin dute 8.000 lagunek Euskara batuari gorazarre egiteko. Ikastolak herriari egitasmoak eta euskaltzaindiak elkarlanean antolatu dute omenaldia. Batasunaren bidean izena jarri diote eta gurean ekimenari heltzeko Nekane Artola ikastolen elkarteko lehendakari ordea dugu kameraren beste aldean. Kaixo Nekane. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira, hasteko konta iguzu zertara datorren alako omenaldia, ez zergaitik eta nondik dator, egitasmo hau bultzatzeko nahia? Bai, egitasmo honen sustatzaile nagusia Orereta ikastola izan da. Orereta ikastola hartu du 2023ko kilometroak antolatzeko ardura. Eta hastapenetan komunikazio ildoa eta aztertzen hasi zirenean eta lantzen hasi zirenean ikusi zuten Orereta ikastolak 60 urte beteko ditu ere, eta bazala eskerrak emateko momentua, eskerrak behaiei babesa eman dioten guzti horiei, baina baita ere aitortza 60 urte hauetan egindako lanaren aitortza bat, hor atzean ibili dan jende guztiari. Eta hor aiziala ikusi zuten, orduan ere egin ziala Baionan, Txillardegiren eskutik eta bere taldearen hor osatu zen taldearen eskutik, Euskara batuaren inguruko lehenengo bilera haiek, Orduan ikusi zuten Euskara batuarena izan zitekeela ere eskertza eta aitortza hildo horretan sartzeko modu bat. Orduan ikastolen elkartean aurkeztu zutenean ekimena ikusi genuen ekimen horrek izan zezakeela dimensio handiagoa, Euskara batua Euskal Herri osoan errealitate bihurtu den errealitate bat da, eta gainera ikusten genuen olako zerbait euskaltzaindierekin batera egin hartzala, eta hortik dator ekimena bera. Gero formaletik gizakate bat izango dela adierazi duzue, zer da modu horretan irudikatu nahi duzuena? Alde batetikan irudikatu nahi duguna da, batuak berak, hitza berak adierazten duen batasun hori, batasuna eta kohesioaz, Euskara batua bada ere kohesionatzailea, eta bestetikan bidea, horregatik batasunaren bidean, bide horretan lanean edo aritu diren Euskara batua realitate bat izan dadin, nabarmendu diren pertsona horiei gorazarre bat edo, egin nahi diogu. Orduan bi horiek irudikatu nahi ditugu, batasuna eta alde berean eskertza hori. Bide horretan nabarmendu diren horiei.
eta hor 15 izen aipatu ditugu zerrendatuak, baina 16. bat ere gehitu diogu, hor 60 urte hauetan jende asko ibili dalako atzetik, anonimoak eta anonimoak ez direnak, eta auzolanean eta herri ekimenaren bitartez hor aritu direnak, eta horiei ere omenaldia egin nahi diogu, aitortza egin nahi diogu, eta 16. herria bera izango da, ez. Eta aipatzen zuen filosofia horrek, ez, gure artean jarraitzen du, edo nolako osasuna du gaur egun Euskara Batuak berak? Bueno, nik uste dut Euskara Batuak erabat onartua dagoela, ez, eta ja normalizatua dagoela, ez dakit Euskal eremu osoan, ez, eta esango nuke gainera, ez, ikustekoa dela, oso nabarmena dela, ez, egin duen ibilbidea bai hezkuntzan, hedabideetan, kultura adierazpide desberdinetan, ez, hori nik uste dut errealitate bat dela, eta hori aitortu behar dela. Tokian tokikoari garrantziak kendu gabe, nik uste dut hori ere aitortu behar dela, urte gutxitan, ez, estandar bat lortzean, nik uste dut goraipatzeko kontua dela. Egiteko modu horiek bizirik jarraitzen duten, badakigu gaurko egungo joerek beste norabaitera garamatzatela, ez? Asko joera individualizatuagoa diala eta individualismo horrek garrantzia hartzen dula, baina guretzat ezinbestekoa da herri aktibazioaren bitartez aritzea, ikastolen kartearen ikastolen ezaugarritako bat hori da, bizirik mantentzeko ahaleginak egiten ditugu, eta nik uste dut Euskal jendartean ere hori atxikitua dagoela, eta ikusi besterik ez dago, ez? Gaur adibidez, orain momentu honetan, Euskal Herriko 4 hiriburutan egiten ari diren mobilizazio arrakastatsu horiek, ez? Nun oinarri duten egiteko modu hauek, ez? Auzolana, lankidetza, elkarlana, eta biharkoak ere izango duen arrakasta, ez? Eta hori ezin da egin ez badago egiteko modu hori oinarrian, bai? Osasun hobeago segondala, bai, baina badu oraindik tokia gurean. Hala da, Nekane, eta gauzak horrela euskaltzale guztiei bertaratzeko deia egin diezu ere, zer garrantzia du bat transmisioak, eta bueno, ez, biharko egunean kate horretan parte hartzeak. Bai, bueno, guk ekimena planteatu genuenean ikusten genuen, zegoelkala, ez, bueno, ospakizun izaera bat, aldarrikapen izaera bat, baina baita ere bazekala helburu hezitzaile bat, bai? Ikaslei, ez, Euskara Batua zer da, nundi datorren eta zertarako edo ze lortu den Euskara Batuaren bidez lortu den hori transmititu bertzaielako eta transmititu egin bertzaielako eta horrekin batera, ez, gauzak egiteko modu hori ere transmititu bertzaielako. Eta nik uste dugu, transmisioa eta biharkoak, ez, naiz eta gehienak ikasleak izango dira eta herri guztiari, ez, zabalik egon, nik uste dut generazioen arteko ere, ez dakit, irudi hori ere beharrezkoa dugula, transmisio hori behar bezala egiteko, ez? Eta elkarren arteko, espazioak bilatu, ez? Transmisio hori eman dadin, ez? Eta guretzako, ikastolen elkartean horren inguruan gure ildo pedagogikoan oinarri bada, bai? Transmisioarena. Hori da, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, Nekane, eskerrik asko tarte bat hartzarren gurekin hau konpartitzeko, arrakastatsua suertatu dadila biharko ekimena, beraz horixe, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bale, eskerrik asko zuei. Literatura ardatz bakar zela hasi zuen ibilbidea Gutun Zuria Bilboko Letren Nazioarteko Jaialdiak 2008 urtean 15 aldiren ostean literatura sortzeko, banatzeko, komunikatzeko eta kontsumitzeko modu berriak daudela islatuko du aurtengo edizioak. Ere, festivalaz aritzeko Rakel Espartza Gutun Zuria Jaialdiko programazio saiaren arduraduna dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Rakel. Kaixo, egunon. Tira, martxoaren 28tik aprilaren batera, 30 jardueratik gora antolatu ditu Bilboko Azkuna Zentroak, dena prest izango duzue. Konta iguzu, Rakel, zintzuk dira urtengo edizioaren berezitasunak? Bai, hori da, dagoeneko 15 edizio ditu jaialdi honek, eta 100 eta milaka pertsona hartu ditu parte edizio bakoitzean. Aurten fikzioan narratiba saiakera eleberria besteak beste zeharkatzen dituen jaialdia antolatu dugu.
eta bertan parte hartzen dute literatura garaikidearen erreferenteek zein egungo narratibaren ahots berriak, ezta. 30 sortzaile, baino gehiago ditugu Gutun Zuriako aurtengo jaialdian, leku fisiko, profesional eta mental desberdinetatik iritzita, eta Gutun Zuria Bilbaori ezaugarri duen aniztasuna ematen diotenak. Izan ere, labur azaltzerik badago, zein da Gutun Zuria jaialdiaren asmoa bera edo helburua? Bai, esan duzun bezala aurten jaialdia idatzi, editatu eta erakurtzearen bidegurutze bat izango da, eta baita ere lortu nahi duguna da literaturaren duen garrantzia berriz nabarmentzea. Liburua lantzeko beste moduak ere aztertzen ditugu eta baita artearekin duen erlazioaz arteko zentro bat gara baita ere. Orduan, adibidez, egiten ditugun tailer ezberdinekin eta artisten publikazioekin. Aurtengo programan bereziki nabarmentzen da argitalpenak modu ez tradizional batean. Gaur besteak beste 28an datorren astearterekin abiatuko da festivala. Angel Lertxundik emango dio hasiera hain justu. Nolakoa izango da ekitaldi hori, ez? Gainera, Kristina Riberarekin batera BBK Gutun Zuria Orezko saria irabazi du. Bai, hori da, iaz, sari honen lehenengo edizio ospatu zen Gutun Zuria jaialdian, Miren Agurmeabe eta Kalifatidez idazleentzat izan zen saria, eta aurten sariak Angel Lertxundi eta Kristina Ribera Garzanentzat izan dira. Orduan, bereziki pertsona horien ibilbidean balioa jarri nahi da, eta bata hurbilago eta bestea nazioarteko ibilbidekin, ezta. Pasadan martxoako 27an sari banaketa egin genuen, eta jardunaldi, solasaldi bat egin genuen arratsaldean Kristina Ribera Garzarekin eta Isabel de Naveran idazlearekin. Eta oso solasaldi interesgarria eta polita ospatu genuen. Eta orain Angel Lertxundiri tokatzen zaio, Adan Kobazes idazlearekin inauguratuko duela aurtengo Gutun Zuria jaialdia. Ziur oso solasaldi polita eta interesgarria izango dela. Ziurrala izango dela bai Rakel, eta bukatzaldera goiko egitaragoaz aparte bestelako jarduera osagarri batzuk ere prestatu ditu Azkuna zentroak, zer azpimarratuko zenuke hor? Bai, aurten obra performatiboak, tailerrak eta kontzertu bat prestatu dugu, jaialdiaren inaugurazioarako, Angel Lertxundiren hitzaldiaren ostean, hain zuzen ere Leon Benavente taldeko kide bat, Abraham Bobaren Esto no es una canción ikusentzunezko ikuskizuna jaialdia da, abian jarriko duena. Bai. Orduan, itxaroten zaituztegu kontzertuan eta jaialdian. Sarrerak oraindik daude eskuragarri web orrialdean, eta nahi baduzue, Azkuna zentroan informatzen dugu jaialdi osoz. Ondo da, Rakel, mezua zabalduta, herritarrak gerturatu daitezen, ziurrenik arrakastatxoa suertatuko da gainera, beraz, informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Bai, mila esker zuei. Eta kulturarloko kontuekin jarraikin, laster bueltatuko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin izan ere, gaurkoan Xabier Amuriza izango dugu gurean. Eskolta taldea gara, ni Oier basua jotzen dut, bera Sidrin abeslaria da, Patak bateria jotzen du, eta Bober hemen ez dagoela gitarra jotzen du. Eta hemen Lizarrako talde bat gara, eta... Ni Pau Berrueza esadaba naiz, eta hemengoa Lizarrakoa musikaria eta irakaslea. Objektiboa importanteagoa zela musika baino, momentu horretan.
eta gero pues nik uste aldatu dela pizka bat, eta orain ez da objektiboa hainbeste, baino musika. Isiltasunak nontzauden galdetzen dit, noiz nahi Maiterdiak iritsi direla, heldu da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Xabier Amuriza, idazlea bazara, bertsolaria izandakoa ere, orain utopikoa baita ere, ondo etorri gurera. Bai, eskerrik asko zuen harrera egiteagatik, eta behar bada nire bizitzaren laburpen on bat utopikoa izango litzateke. Ez dago, zertu? Bai, ez izan elkarrizketari heltzeko ez hasiko gara, 3. Monzon Ganuza Euskal Utopikoei sariaren bueltako eta hitz egiten, izan ere orain gutxi jaso duzu, eta lehen aldia da utopiko bezala aitortza egiten dizuetena? Bai, lehen aldia. Ideia hori, doitz hori, nire idazkietan eta munduan da ezaguna da, baina sari horrek utopikoa ematen zain saria du, Telesforo Monzonek halako mitin batean esan zuen esaldi batetik, horti dator, beraz, hau 3. aldiko saria izan denez, 3. aldi zentzungo nuen, entzungo zuen saritua nik aurten. Polita da, bai, azken batean nahiko ondo definitzen hau, hitz horrek. Eta definitzen zaitu baitere Monzonek botatako esaldi hura, zuek utopikoak askatuko duzue Euskal Herria? Bai, gu utopikoak hori egia da, askatuko duzue, hori ikusiko dugu. Utopikoak normalean ezinaren aldeko izaten dira horregatik da utopia askatzea beste kontu bat da, baina bai, utopia batean edo zerbait harago fedea indarra edo fedea baino gehiago gogoa izan ezik, ez da zer aldatzen, hori argi dago. Bai, ez bainera Bergaran izan zinen saria jasotzeko ekitaldian bertan, esan izan duzu ere ez, Bergara baduzula kutxuna. Nola igarozten egun hori edo nola pasatzen nuen bertan? Egun hori oso politak izaten dira. Sari honek gainera bai Bergaragatik, bai Monzon Ganuzagatik nik bi pertsonaia horiek ezagutu nituela badira 50 urtetik gora, gero izan dugu batez ere Telesfororekin eta politikoki ere harreman nahiko hurbila eta personala ere bai, eta gero Bergararekin bertso saioetatik eta hasi nintzenetik Bergarako frontoiak lepo betetzen ziren garai haietan, eta gero auzoetan ere urtero ibilen izor. Orduan, badu hurbiltasun bat, eta han bildu zen jendea, neure jendea da, neure bizitza da. Orduan, alde horretatik sentitzen duzu, ez bakarrik ezagunak izatea edo aitorpena izatea, kariño bat ere izan dela sari horren inguruan, eta horrek ematen du poza. Baina sariaren oraintxe esan duzu, eta sariaren karietara ere aipatu izan duzu nola ezagutu zenituen Ganuzka eta Monzon bera. Nola gogoratzen dituzu garai horiek? Orduan nik Monzon eta Maria Josefa ezagutu nituenean abadean nintzen. Abadean nintzen Bizkaiko Gizaburuaga eta Morotoko herrietan, horrek egiten ondoan kosta aldean. Orduan frankismoaren sasoi garraz gordin eta gogorrean geunden, eta garai haiek nola gogoratzen ditudan, gaztetasuna ilusioa, utopia ere bai, izango zen tartean, idealismo handia, eta abade moduan, orduan, indar handia geneukan abadeok, askoz gehiago ere baginen, oro har, eta orduan naiz eta minoria bat izan, abade nolabait errebelde izeneko haiek Bizkaian gogor taldea izeneko mugimendua sortu zuena, minoria bat ginen, gutxiengo handia ginen, asko ginen. Eta orduan, Labegerik hemen klandestinoki zabaldu zen disko batean kantatzen zuena,
Gogira Euskadiko gaztedi berria, hori zen Euskal Herriko gaztedi berria, gerra ondoren, etorri zan lehenengo belaunaldia ginen, eta berria ginen, eta indartzu eta bat, eta olatu handi bat etorri zen, eta olatu hori, horren barruan, gu abadeak izanik, ni, eta beste abade asko sartu ginen olatu horretan, da orduan gogoratu garai sasoi intentsuak izan ziren. Laburrak eta intentsuak. Nik beti izan dut eta esango dut eta hala sinesten dut, nire bizitzako arorik oparonena izan ezpazen, abadetzakoa izan zen 3 urte eta erdi horietan egin genuen iraultza txiki harengatik. Bai, ez, iraultza txiki askotan izandakoa bazarazu gainera, eta gainera justuan, ez, sari hau Euskal Herriari bizi osoko lan eskaini diotenei, ez, eskainia badago, harin esaten da, ez, bizi osoa, nola edo zer suposatzen du horrek zuretzak? Nik ez dut horretarako egin, baina bizi osoa nahiko luzea dudan, ez, orduan ematen du gauza handia dela. Zu oraindik gaztea zara, eta oraindik ezin zaizu horrelako zaririk eman. Baina nire adinera heltzen bazara eta helduko zara, orduan bizi osoan gauza asko eginak izango dituzu. Denborak horretara laguntzen du. Ni seminarioan sartu nintzenetik, eta 16-17 urte ingurutik rebeldia zen hori eta kontestazio zen hori eta Euskal Herriaren pizkunde horretan abiatu nintzenean, bai kulturalki, politikoki, sozialki, bizi guztia, fronte horietan eraman dut, zer esanik ez gero kartzelak urteetan eta orduan ez ni oso valientia izena izalako, baizik belaunaldi bat etorri zen belaunaldi indartzu bat, eta ni horren indarraren barruan neure indartzu sentitzen nintzen, eta lagunak eta asko ginen, naiz eta egurra emateko ere zegoen gutxi. Orduan hori, bizitza osoa, bai, esan dezakegu, nik neure ezaguera edo pixka bat neure buruarekin munduari heltzen ikasi nuenetik, harin ez zela horretan, fronte horietan batez ere, Euskal Herriaren eskubide, nazionalak, politikoa, sozialak, kulturalak, horretan eman dute bizitza guztia, eta oroar eskubide oro dagun edozein tokitan zen. Niretzate Euskal Herriazik mundua ere, beti izan da nire filosofian importantea eta ia importanteagoa Euskal Herri txikia, baino, munduaren izaera, gizakiaren izaera, egoera, oraingo egoera, historia, horrek guzti horiek. Nire izate praktikoa, bizitzakoa eta intelektuala horre begira beti. Bai, ez, baina gaur eguneko esaten zabiltzan ari ez, gaur egunetik begiratuta, ez, testu ingurua berazta bat ere xamurra Euskal Herrian, eta mundu ikuskeratik ere begiratuta, xamurra ez dela esan genezak, ez? Botatzen duzu zer faltan, aipatu duzun guzti horretatik? Faltan gauza asko. Azteko nik munduko izatea eta personaren izatea eta mundu osoari begira suertearen gora beran asko dago. Nun sortu zinen, nun hasi, nun bizizaren, eta alde horretatik nik ohartzen naiz, egia da, mundu osoari begiratuta, ni toki privilegiatu batean sortu nintzela da bizi naizela. Munduaren panorama osoari begiratuta, hemen arazo handiak badira, arazo batez ere batzuk eta sektore sozial batzuk eta hori guztia badago, baina beste munduari begiratuta askotan pentsatzen dut eta etxean ere komentatzen dugu, han jaio izan bagina, hor jaio izan bagina, han eta hor asko dago, mundurik gehiena da, holako gu baino problema handiagoetan bizi dena. Orduan gizadiaren izatea niretzat alde batetik eta naturaren abera nahiko decepzioa da. Hola da, naturari ezin zaio ezer kuestionatu alperrita, baina natura ez da miragarria. Natura oso gorra da, natura krudela da. Miragarria ere bada, sortea izan dugunok, naturan ibiltzeko, nahiko eroso ibiltzeko sortea izan dugunontzat, natura ederra da. Baina munduan milioi gehienentzat natura ez da bat ere miragarria. Oso gorra eta violentua da.
Ez da, gainera, alakoi aurre egitera bidean, edo behintzat alako ez konturatzeko, eta alden enean, buelta bat emateko azalduzu nola ez, beste garai batean lagun artean, eta zuere ez, horren parte izan zinela nola gogoak, eta bazen pultsua horri heltzeko nola ikusten duzu, edo dituzu gaur eguneko belaunaldiak? Ni gaur egun pixka bat mundutik aparte bizi naiz. Orduan adinen, aurrera noa, eta laster 82 urte egingo ditut, orduan ni konturatzen naiz nire adinaren ze arotan nagoen, zenbat falta zaidan, asko ez, gaizki bizitzeko asko, baina ondo bizitzeko gutxi, falta zait. Orduan, oraingo belaunaldietan da, nola erretiratuare banagoen, jubilatuen konzentrazioetan, da manifestazioetan, da horre biltzen naiz, baina neurea antzegoen artean. Beste mugidak ez ditut, orain nahi zebiltzen. Helen, gehiago bertsolaritzaren bilenean, gazte artean, nagusien artean biltzen ditzen da. Orain ez, eta hain zuertez, pixka bat kontzientek ere, bai? Nik egin dut egiteko, egin beharrekoa, eta orain konponde zuek, eta azken batean, mundua joango da joan behar dugu moduan, eta aldu moduan. Baina nik hor sartu, ohartu eta sufritzearekin ez dute zer raportatzen. Orduan, azken urteak nahi ditut, pixka bat lasaitasun poskor baten barruan bizi. Osasunak orain arte nahikoa lagundu dit, ez da suerte txikia hori ere suertea da handia, zen egin guruan, ni baino gazteagoak asko ikusi ditut, joaten eta gaizki daunak. Orduan, pixka bat suerte hori baliatuz, bizi nahi ditut azken urteak, eta eginez aldudana idazten dut, ibiltzen naiz, deitzen diaten tokeetan, baina orain askorik ez, adina aurrera doa, eta adinak ez du barkatzen, eta ni horregatik naiz tristeago bizi. Ni behar bada ondoen, oraintxe bizi naiz, ardura handirik gabe. Ze personak zu bezala, eta beste asko bezala lanean ari denak, lanak bere baino ardurak, eta harremanak gehiago nekatzen eta ondatzen du persona lanak bera baino. Harremanak ondo joatea lantokietan oso zaila da. Eta ardurak, hoiek nekatzen dute burua, ni hoietatik libre nago, laguna nahi baditu, joaten nahi, aurkitzen ditut, ardura handirik ez dagoat, osasuna oraindik nahiko ona daukadan adinerako, zer nahi zu gehiago, horixe, pare bat 3 urte honela bizi alba naiz, horixe da nik aportatu dezakedan handina. Eta bitartean, idatzi zerbait hori, eta hor utziko dut, baina gehiago ezin dut egin. Eta hor, tarteka bertsolaritza ere aipatu duzu, eta sariaren bueltan, zure ibilbidea esan bezala harinago, luzea izan da, aipatzeko agian egunak ere beharko genituzke, eta hor, bertsolaritzaz, bertara, eraman zenuen iraultza aipatu izan da, Monzon Ganuza sariketan, eta aldaketez ere aritu garela ez, bertsolaritzak berak ere aldaketak asko izan ditu azken hamarkadetan, nola bizi izan dituzu ez dakit esaterako, azken txapelketak eurak, edo aldaketei nola iristen diezu? Hortik ere nik bertsolaritza utzi nuenean, bateko bertsolaritza utzi nuenean 2006an utzi nuen, beraz duela 7 urte, mundu hortatik ere pixka bat urrundu naiz, ez erabat eten, etxean ere badutala bat ere bertsolaria dena, idazlea dena, beraz emaztea ere Bizkaiko bertsozale elkartean ibilia da. Orduan, baina neu hortik aparte, pixka bat hortik apartatzen saietu naiz, ni abadea ere izan nintzen, orain hortik aparte nago, preso ere izan nintzen, hortik zorionez aparte nago. Ez dut hainbeste jarraitzen, baina bertsolaritzaren ibilbidean, ni hasi nintzenetik, nik utzi nuen arte, hor egundoko gizartearen ere aldakuntza handiak izan dira, aldakuntza handienetako bat, izango zan segururik, ni hasi nintzenean, eskolatu ia bakar zamarra da karrera bat egindakoa nintzen beste guztia ziren, langileak edo ez ziren nolabait karrera dunak, orain, unibertsitatetik pasatu estanik ez dago. Beraz hor, salto handia dago, eta gero bertsolaritzak ere, bera, gauza asko eta ekarpen asko nik egin nuena, eta gero, beste asko egin dutena hori izugarria da, oraingo txapelduna Maialen Lujanbiok egin duna izugarria da, eta aurretik egainak eta Lizazok eta beste multzo guzti horre egin duena eta gizartea bera ere, oraingo entzuleak oso diferentea dira
ni hasi nintzenean, bertso saio bat herri batean nun zegoen jakiteko, zen Land Rover pila bat zegoen tokian, han izango zen bertso saioa, Land Roverrak. Baserritarren dartzainen automobila. Bueno, orain hori zehar baldatu da entzuleria. Eta aurrera egin du, eta jaso egin da, eta askoz ere kultuagoa da, eta ia lehengo bertsozale klasikoekia batzuetan ezulertzeraino aldatu da. Horrek esan nahi du, zer esan nahi du, aldakuntza txarra izan dela ez lehengo entzule klasikoa oso elementala zela, eta hizkuntza ondo menperatzen zuen, baina bere mailan eta bere giroan asko aldatu da. Eta nik zer egin nuen, nik gauza batzuk egin dituen, eta nik ez nuen egin irautza txiki bat egiterren nik egiten nuen nekiena, abadea izanan nintzen, karrera bat egina nuen, kartzelan 6-7 urte egina banintzen, orduan nuen hor nire buruan, halako kadual bat, eta nik horri bide eman nion. Konturatzen nintzen, nahiko berria zela, iztegi herrimatua eta barzuere bertzolari, horiek bertzolari izateko jaio egin behar da sinisten dutenen sisteman ez zuten ondo, ez zetozen ondo bat, baina horrela joan zen, da gero denborarekin entzuten dudanean irautza txiki bat egin nuela horre posa baten dit. Ez horrei batzen da ere ez, Euskara batua bera bertsolaritzara eraman izana. Hori oso jakinki, kontzienteki egin nuen, 80ko txapelketan, nik txapelketa hau batuan egin behar dut, ze batua baita eta baitzen orduan nire buruan hizkuntza nazionala. Beste aldetik, Bizkaieraz egin izan banu, ez duen hainbeste errakazta seguru nik izango. Orduan, alde batetik, alde praktikotik neure burua Euskal Herri osoan agertzeko, eta baita neure printzipi batzuk aurre eramateko, batuan egitea ez duen dudarik izan. Eta hori ere, ekarpen bat bezala dago 80ko txapelketan eta beste gauza batzuk ere noski. Baina hor, justu ez, Euskararen aldeko mugimendua ere oso auspotua bazen, eta gainera gaur egun gabiltza ikusten azken urteetan bereziki, edo bintzat ez, prentxan bertan nola Ipar Euskal Herrian zein Hego Euskal Herrian Euskararen bueltako, edo Euskararen kontrako hainbat ekinbide badiren, eta jendea badabilela horri buelta eman nahian, gaur bertan ere manifestazioak badaude, Hego Euskal Herriko hiriburuetan, hezkuntza eta euskararekin lotuta gehiago, ala ere uste duzu pultsua galdu egin dela, edo bintzat naziotasunetik begiratuta? Galdu ez, baina ez dakimanik erlatiboki behar bada makaldu, izan liteke galdu. Gero kontua da, hizkuntza txiki batek, hizkuntza potente egine lehiatzeko, ze hau lehia bat da, hizkuntzen arteko harremana lehia da. Euskara gehitzen bada, erdera gutxitu egin behar du. Hor da, hueltarik. Baina erdarak eta euskaldunek erdaraz dakitenek arlo hori gutxitzeko erabaki bat izan behar du, borondate bat izan behar du, ez bakarrik borondate politiko, borondate personala, orduan hizkuntza bat menderagarria, fluido samarra, euki behar du erreminta bat funtzionala, eta orduan oso zaila da kompetitzea. Orduan orain nola dago, nik ez dut esango, askotan esaten da pesimismoa eta optimismoa eta horiek sentsazio subjektiboa dira. Pesimista izateak edo optimista izateak ez du errealitatea aldatzen. Beti izaten dena katilu bat edo edalontzi bat erdi utzik ikusten duena pesimista da. Erdi beterik ikusten duena optimista da. Baina nola dago? Baina untzia erdian dago. Ez batak, ez besteak ez du aldatzen neurria. Orduan, hizkuntzari buruz, nik ez dut etorkizun esplosibo baikorri ikusten egia esateko, ze hori da iztunen, orain ez dago debekatuta euskaraz egitea, orain nahi duena egin dezake, baina ikasi behar du alegina eta da hizkuntza bera ere zaila da, eta hizkuntzaren problemarik handinetako handitzat aditza simplifikatzen ez bada, gurea, hizkuntza honek etorkizuna oso murriztua izango du, da, gauza asko daude, tresna berak ere baditu, orduan, eta gero borondatea, nahi duenak egiten du, da nahi ez duena ez dago zertan egin,
Beraz, nahi dutenak gehiengoaz bada, ezin du hizkuntza hegemonikoa izan. Orduan, baina nahi dutenak egongo dira beti. Bueno, beti. Badaude, baina nahi dutenak, da praktikatzen dutenak gutxi dira. Eta, belaunaldiak joan ala, ikusten da, bai, ikasten da, akademikoki eta zerbait baina gero, eta hizkuntza hitz egiteak darabile, idazteak ez du hizkuntza salbatzen. Idatzi daiteke sekula baino hobeto, baina hitz egin sekula baino gutxiago edo gaizkiago. Latina desagertu zenean, Erasmusek eta Newtonek eta Descartesek eta latinez idazten jarraitu zuten, eta baina galdu zen. Orduan, nik ez nuke esango galdu denik, nik uste du mugimendua makaldu pixka bat egin dela Euskararen aldeko, batez ere, borondate personala, politikoa, ez politikoa badago eta diskursua eta hori badago, baina hiztunak edo baskoak, zen euskaldunak eta baskoa daude. Baskoa bai, euskara 180 alde dago. Baina alde goteak ez duen zer balio erabiltzen ez baduzu. Orduan, hor utziko dut. Parran utziko dut. Nik orain 40 urte edo 50, sentimendu indartzuagoa bazeuden, baina egoera motelagoa zen, makalagoa zen, hizkuntza tresna aldetik, eta orain behar bada gauzak tresnak eta hizkuntza bera hobetu da, baina hiztunen eta populazioaren borondatea behar bada, erlatibizatu da, eta orain nahi duenak egiten dut, eta nahi ez duenak ez, nahi ez bada amaituko da. Hori harri dago. Eta Euskara Batuaren filosofia bera, edo sorreratik lortu nahi zen horri begira uste duzu, agian ere badela faltan, ez dakit ez, protesta bat baldin badago Baionan, aztertak euskaraz egitearren, adibide bat jartzearren, ez dakit, Bizkaitik autobusak bertaratu beharko liratezke. Bai, hori horrela da, baina protestek ez dute hizkuntza bat eraikitzen. Protestak egiten dira zerbait ahul makal dagoelago. Hemen Bizkaitik autobusean ara doazenak gero bueltan erdaraz egiten badute eta autobusean joan etorrian erdaraz egiten badute, ez dute zer aportatzen. Hemen joan behar duzu kalean, da zenbat dira hizkuntza hau darabiltenak. Maite dutenak ere ez. Kanta batean, idatzen nuen hori, maitan ezazu gutxiago, mintzan ezazu gehiago. Hori da kontua. Hemen maitasunak ez du euskara salbatuko. Orduan, borroka dagoenean eta egin behar da, eta hor eutzi behar zeio dagoenari, baina egiten dira, hainbeste gauza egiten dira euskararen alde, baina gero erabilera ez da hainbestean ikusten. Orduan hori da kontua. Eta erabilera zabalduko da, nagusituko da, ez dakit, bizi dudan azken urteetan, ez dute somatzen goraka da hundirik, alderantziz toki askotan beheraka ikusten dut. Zergatik, borondate personala dagoelago tartean, eta zuk batek nahi badu, egiten du, eta nahi ez dutenak edo, nahi ez duenak ez du esan nahi kontra dagoenik. Ni Everesten sekula nahi izan, ez da nahi ez du dago, baina sekula nahi joan. Beraz, nire ekarpenik anezta izango. Eta joaten direnek ere, azkar egiten dute, buelta handik. Handi, beraz, ez dago etorkizunik. Horrekin esan nahi dut, nahi ez dutena ez da, egiten ez dutenak, 90 badira, 110 ezin du hizkuntza bat salbatu. Baina badago, ikusiko dugu, eta etor daiteke beste belaunaldi bat, horri garrantzia eta sentimentua emango diona, eta ikusiko dugu, nik ez dut ikusiko, baina zuk bai behar bada. Pero behar bada, zuko izan duzunez, eta honekin lotuta ere ez, gero ibilbide politikoan egin dituzunak ere aipatuak izan dira sariaren bueltan, ez dugu horretan, sakondu ala ere ez, garai politikoa edo gehiago testuinguru politikoari begira Euskal Herritik, esan diazu lehentxeago ere, zagian lasaitasunean bizi zarela, baina zer sentsazio dituzu ez dakit esaterako aberri eguna dugu gainean hauteskundeak baita ere ez, aberri egunaren baitan, 11 deialdi, nola baita esatarren, bakoitzak bere puntutik, bada mugimendurik, ez, eskatzen edo eskatu izan duena goazen guztiok elkarrekin, aberri eguna ospatzera. Baina ez da lortuko. Elkarrekin joatea ez da lortuko. Elkarrekin abertzale guztien, nola baita. Ez da lortuko hori, baina hori aldarrikatu behar da, eta ondo dago, eta sentimenduetan, baina
Aparte, eginegatik ere, helburu batzutan elkarrekin egotea eta helburu politiko batzutan hori da importantea ez berri eguna non da nola ospatzen duzun. Bueno, argi dago, ni politikan hasi nintzenetik eta orduan erakunde armatu bat ere bazen, urteetan iraundu, orain ez dago, egoera asko aldatu da, horrek beste eszenatoki batzuetara eraman gaitu, orduan orain politikan jokatu egin behar da, irabazi egin behar duzu, terrenoa irabazi behar duzu zeure printzipioen alde, eta abertzaletasunaren alde, alderdi ezberdinak izan arren, terrenoa irabazi behar du. Irabazten ari gara terrenoa, alderdi batzutatik bai, kulturalki hizkuntza ere horren barruan badago, ez dakit irabazten ari garen horretan dabar. Orduan, beste eszenatoki bat oso ezberdina da, eta lehen batez ere ezker abertzaleeko pixka bat delegatzen genuen, beste batek egingo zigula, guk egin ezin genuen orduan protestatu bai, baina haiek orain ez dago hori guk egin behar dugu, guk egiten dugu dana, eta militantzia diote, nik askorik ez du jartzen, baina pixka bat hori ere makaldu egin dela. Orduan, helburu bat lortu nahi baduzu ahulgunetik, eta zapalduta edo kulturalki edo politikoki edo zure printzipioa beste baten azpiti daudenean, hori burrukatuz lortu behar da, eta lortu behar da terrenoa irabaztea. Eta horretarako militantzia funtsezkoa da. Nik entzuten dut militantzia pixka bat makaldu edo dibertsifikatu egin dela, eta orain beste helburu asko ere badago tartean, da munduko panorama jokalekua asko aldatu da, eta hemen lehen gu ginen, baina orain hemen ez dakit zenbat jende klase gaude eta ondo gaude, baina aldatu egin da kontua. Beraz, orain terrenoa irabazteko, ez da bakarrik pixka bat lehen simbolikoki protestetan, manifestazioetan, militantzia hola esplosiboetan, orain eguneroko lanean terrenoa irabazi behar da. Hor irabazten guaz? Bueno, galtzen nik uste ez dut uste guazenik. Galtzen ez dut uste guazenik, baina asko da irabazi beharrekoa. Ez da, eta lehen xago ez, aipatuzu rapaiz mugimendua, kultura zaitu gara, euskaraz, eta, hasieran kontatu duzu, laburra aipatugu, nola ezagutu egin zenituen Josefa Ganuza eta Telesforo Monzon. Bukatze aldera, Xabier, nola uste duzu ez, hartuko luketela jakitea ez, harremana izan eta gero, alako sari bat esku hartan duzula. Pozik, bai, nik Telesforo eta Josefa zagurtu dituen. Gero onelako fundazio bate, ematen duenean, pixka bat danak ere, pozik egiten ni horre posten hau. Nik esan nuen ere hitzalditxo erdi improvisatuan ere, ni orain onela hasi nuen hitzaldia. Zoriona da ideia komertzial bat. Nik posa nahi dut. Da orduan, hori zen, posa ematen du, horako fundazio batek, aukeratu zaituenean, zure izena ahotan erabili zutenean, suposatzen dut, eta suposizio hori egiazkoa da, kariño bat ere badagoela, eta nego zan jende guztia, ez bakarrik aitormen bat egin zidara, kariño bat ere badago. Telesfororen aldetik eta Josefaren aldetik, nire ganako kariñoa egon zen, da beraz, orain ere egongo da, dauden lekutik. Eta han bildu zen jende ere, orduan ni horrek posten dago. Aitorpenak eta arro egotea, nire arrotasunak orain ez dit zer ematen. Nik orain behar ditut, motibo pozgarriak, eta hori poza handi bat izan zen, eta gero eguneroko poz-txikiek horiek bizi naute, eta nire ideologia, orain horretan dago ideologia personala, poza eta suerte hona egin jarraitu, eta hori. Eta gero neure ideietan, eta neure errebeldian, hasi nintzenean baino errebeldea naiz intelektualki, baina adin badaukat, eta nik orain ezin dut errebeldia hori praktikara eraman borrokan eta baina intelektualki bai. Idatzitakoetan ikusiko dugu errebeldia hori. Bai, ikusiko da, beti ikusiko da nire idatzietan errebeldia. Hori da, lasaitasun hortan pozik jarrai dezazula, mil esker. Hau da, poz bat gehiago, zuek deitzea, Amaika Telebista deitzea, Horan deituko zaitu. Beste poz bat da, niretzat. Oso no, horixe, Xabier, mila esker gaur gurean izatearen, gurekin tartetxoa konpartitzearen, urrengor arte, orduan. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara, ez zaitezte urti joan. Maus, komikiogintzaren historian dago liburu garrantzitsuenetarikoa euskaratu du Astiberri argitaletxeak.
Itzultzaile lanetan Julen Gabiria ibili da, eskarmentu handia du sortzaileak. 20 urte egin berri ditu itzultzaile lanetan. Lehendabizikoz baina komiki bat euskaratzea egokitzen diotela eta erronka izan dela aitortu du Gabiriak. Batetik, komikien mugengatik orrialde kopurua, irudiak eta binetak, eta bestetik, Maus mugarri izan zelako bere momentuan. Eta klasiko bihurtzeko bidean dagoelako. Dena izan da berria, zentzu horretan. Bai, 20 urtez liburuak itzultzen, prosa eta prosa daukan, baliabide eta muga eta dena delakoekin, baina horretan, ez da? Eta hau izan da, salto egitea esparru batera, orain arte probatu gabekoa, neukana, bisuala, binetak eta ez hori bakarri baizik. Komiki gintzaren historian dagoen seguruenik libururik garrantzitsuena. Mugarria izan zena bere momentuan eta jarraitzen duena apurka-apurka klasiko bihurtzeko bidean, ez? Eta horren jakitun izatea ere bada apur bat norberak bere buruari jarritako presioa. Igarri egiten duzu gainera jentea zai dagoela, jenteak espektatibak dituela, normala da, jente asko irakurri duen liburua da. Pulitzer saria lortu zuen Mausek, komiki bati emandako aurrenekoa eta bakarra. Maus, nazien sarrazki esparrutatik bizirik irtendako judu poloniar baten biografia da. Art Spiegelman komikigileak bere aitak bizitakoa komikira eramaten du. Komikian bi plano daude, bata lehenaldian, Blade pertsonai nagusiak bigarren mundu gerran pasatakoak eta bestea orainaldian, aita eta semeran elkarrizketak, hau da euren harremana islatzen duena. Holokaustari buruz aditzeko erabili izan ziren ohiko modutatik urnuta guztizera berritzailean hurbildu zen gaira Spiegelman. Gainera, maizulanaren kutsua da ere Bladek ingelesez gaizki egitea berba, eta hori euskaratu behar izan du Gabiriak, eta hori izan da hainbatean sortzailaren lana. Adierazkortasuna eta ulermenaren arteko oreka mantenduz, akatzez jositako hizkera euskaratzea. Eta hori izan da erronka, euskara hori sortzea, Bladek Spiegelmani dagokion euskara akastun hori sortzea, baina akastuna koherentzia baten barruan beti ere izan behar zen. Eta orduan, izan da aditz taula berri bat sortzea, batu asko aditzak desitxuratu eta beste eredu bat sortzea. Jolas bat izan da zentzu horretan, izan da Michelena banitz moduan, Goldo Michelena balitz moduan, eta sortzen, ez da, joko eremu berri bat, niri balioko zidana. Akatz horiek irakurle asko ezituzten ulertu, uste izan baitute itzulpena gaizki zegoela eginda. Baina jatorrizko komikerekiko ahalik eta fidelen izaten ahalegindu da itzultzailea. Akatzak batez ere aditzetan eta erlatibozko esaldietan topa daitezke. Ergatibo guztiak baina ondo daude. Ergatiboetan ez dago inolako akatzik. Hori egin nuen, erabaki batzuk hartu behar dira, eta hori egin nuen, hain zuzen, ulergarritasunaren mesedetan, ez? Gauza bada jatorrizkoa errespetatzea, eta jatorrizkoan Bladek txartu egiten du inglesez, baina gero beste aldera ere begiratu behar da, irakurlearen aldera, eta nik oso argi neukan, bisualki sartzen zaio moduan komiki hau, testua ere berehala sartu behar zitzaioela begietatik, eta ez eragin inungo burua usterik ulermen aldetik, orduan ergatiboak behintzat ondo egiten ditu Bladekek, beste guztia gaizki. Izan ere, lanaren bihotza bada Blade gaizkaritzea hizketan. Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unean, eta horretarako gaurtu hemen nirekin albo banatan Zuriñe Rodriguez eta Ibon Meñika, onde dorri, bioi. Eta hasteko, azken aldian ziurrenik berdin egingo genuen Frantziara begira jarriko gara, Frantses estatura begira, izan ere azkenean bozketari gabe onartua izan da pentsio erreforma bera, atzo eman zituen lehenbiziko adierazpenak Macronek, eta ez dakit nola jarraitu izan duzuen guztia, izan ere moduak berak implantatu den edo erreformak onartu diren moduak berak ere haserrea handiagotu egin du kaleetan, kaleak sutan jarraitzen dute, eta badirudi gobernu buruak berak ez bere horretan jarraituko duela.
Bai, justuki ez, pasaren astean igoatzen etorri nintzela, boskatzen zen egunean, ez? Eta pixkat zeuden estenatokiak aztertuta esaten genuen, bueno, ez dugu uste atrebituko denik dekretuaren bitartez aprobatzera, eta justuki hemen zedakaguna da dekretua, ez? Eta dekretua, importantea da asaltzea zer dan dekretu bat, ez? Dekretua da parlamentutik, parlamentu gabe erabakitzen dena. Alegia, antidemokratikoa den lanabez bat da, ez? Erabili daitekena, hainbat gauzetarako, eta interesgarria izan daitekena, baina ez horrelako politika publikoen importante baterako, izugarrizko erreforma baten bueltan dago, ez? Orduan, kalean dagoen haserrea logikoa da, ez? Kalean dagoen haserrea da, batetik, erreforma dakaen edukia gatik, eta honetaz asko hitz egin dugu, baina bestetik, erreforma bera nola aurrera atera dan, ez? Nik gaur goitzan entzuten nion analista bati, eske haserrea igo da, eske nola ez da igoko. Eske nola ez da igoko, normalean horrelako gauzetan agente batzuk dare, batzuk dira alderdi politikoak, beste batzuk dira sindikatuak, bestea da patronala, eta agente guzti horiekin lanketa bat egin da. Nola ez beti aurre ateratzen direnean gauza, agente batzuk alde aterako dira, eta beste batzuk ez. Baina kasu honetan, agentekin ez da kontau. Dekretuaren bidez egin da, eta hori ere haserrea egotzen du. Eta aldi berean, ikusten dugu, Macronek eman zuen elkarrizketetan, beak pixkat, ez dakit ze uste duzu bentzuek, baina jarrea biktimista topatu nion, ez? Ez nik ere ez nengoen horrela egiteko aldekoa, hau ez dakit gustukoa iruditzen, bueno, zure postura ez, altura de mirasi dukitzea da, eta beste modulako erabakiak hartzea, ez? Beraz, oso normala iruditzen, tentzioa areagotzea, eta uste dut urrengo gunetan ere ikusiko dugula tentzioa gora, ez? Macronek arazo bat dauka, baina bestaldetik, Frantziako gizarteak izugarrizko birika politikoa erakusten ari da egun hauetan, ez? Eta, kontrastean nik uste zerbait positiboa ateratzekotan, nik uste dut artikulazio politiko sindikal horren indarra bada, ez? Hemendik atera dezakegun kontu hon bat. Baina sindikatuek horre ohartarazten zioten Macroni ere, ez? Puntu batetik aurrera guk ere zen izango dugu artikulatu modu baketsuan, kaleko erantzuna. Bai, ni banator, analizi horrekin, eta gainera azkeneko azta baitere landu izan dugunean modu baten bestean, horretaz baitere nik uste dut kostatatu dugula, ez? Eta nik uste dut baitere, gobernuak baitere aurreikuspen bategaz edo jokatu izan duela, eta gehiago izango zala, ez? Igual, mobilizazio iraunkor hori mantentzea, eta kaleko tentzio hori mantentzeak igual, beranzka joera bat ukingo zegoela, denbora aurrera datu ala, ez? Alan dabe, zurinik apuntatu den moduan, guztiz kontrako norabidean jartzen nahi da, eta gainera, mobilizazio noiteko formek baitere, hogoratu behar dugu, ez? Macronek harturiko beste erabaki baten ondorioz, eta reformaten ondorioz jaka horien fenomenoa sortu zen, edo horren erantzun gisa baitere sortu zen, edo testingulu horretan sortu zen, ez? Orden, Frantziako noiteko kultura politiko, sindikal, langien ikuspegikoan baitere, nahiko presente dauen elementu bat da, ez? Eta nik justo lehen, zurinik apuntatu duen hildotik baitere, iruditzen zait interesgarria dela, nahiko pentsatu nahi dudalako, edo uste dut, ez? Adibidez, telebistan agertzaren erantzuna edo, badoala, egondako jarrearen inguruan edo harturiko erabakien inguruan bere posizioa eta bere pedagogi lan bat egiteko modu zuzen batean, ez? Eta guztiz kontrako efektu bat sortarazi du. Eta, hainbat inkestek adierazi dutena da, lehenagotik zeuden uskurrago daudela, eta lehenagotik zeuden haserrealdia edo haserre zeudenak are haserreago daude. Eta apuntatzen ziren agente batzuekiko are gehiago. Mezu batzuk luzatu ditu, modu, zibilino batean alako, sindikatu begieta bar, eta guztiz kontrako jarrera bat hartu izan duelako, ez? Eta niri utzei aztena da, ni bat nator, formek edukia baitere balintzatzen dutela, eta goeratu behar dugu baitere, aste honetan, mozio biokin dituela, bat oso gitxi gaiti baitere salbatu izan duela, eta eztabaidari gabeko erabaki bat hartu izan duela, ez? Eta nolabait ere, islatu nahi izan duena da, hemen zeuden bi egoera, edo reforma hau, edo hondamendia, edo kaosa, eta ja hartu da erabakia, beraz, jar gaitesan urrengo urratxean edo urrengo egoeran pentsatzen, ez?
Eta konturatzen ari da, edo, bueno, nik uste dut realidak erakusten ari duena da, jende ez dagoela eskema horretan. Berak markatu nahi duen noiteko markoan ez dagoela, ez? Orain ez da edo hau edo eserrez. Ez, jende esaten ari datzuna da, ez duela onartzen horrelako erreforma bat, eta egindako bitartekoekin ez. Eta hor nik uste dut, ikuste beharreko dagoela baitere, pentsatu nahi dute, igual, ze beste aliantza eta ze beste jokabide batzuk, ez? Ikusi izan ditu, eta mozioan ikusten nahiko lagin handi bat izan zaiola berarentzako, eta ikusten nire beste gai batzuekiko bestelako aliantza batzuk egiteko bokazio bat, ez? De hecho, incluso, lehen ministeria mandatu hori bideratu dio, ez? Eta hori mantentzeren alde hor jarri du lan hori egitera, ez? Orduen, oso egoera komplexu baten aurkitzen da, baina batez ere, hartu izan dituen noiteko politikek hartu diko erabakiek nori egiten dio mesede, nori ez, eta gero hartu dituen formetan baitere nola plazeratu du. Orduen, egoera hori oso konpulso da momentu enten. Baina zentsura mozioa bera ere beratzi bozkagaitik bakarrik gainditu egin du Macronek, eta badabil eta jaka horiak ere aipatu dituzura, ez krisiak gehitzen eta gehitzen ez dakit, asamblearen egoera berare oso desegonkorra bada, ez dakite hor aterabiderik ere izango duen Macronek urrengo hauteskunde batzuetara begira. Bueno, hortze badago krisi politikoa, ez da, hauteskundetaz hitz egin zan, eta aukera hori badago, ez? Bera bazeukan aukera, ez? Erreforma eskumarekin ateatzeko eta erabakizun dekretuaren bitartez egitea. Nik ez dut uste hau kasualidadea denik, ez? Nik ez zuten nion bat ez? Ez du kontrolatu euki zezakeen ondorioa, bueno, etza Macron zara, dinote, izugarrizko gabinete bat daukazu, eta nik uste dut, eta gainazuk esan dutzuna, ez? Frantziako borroka sindikala, ez da berria. Horrelakoak ikusitzen ditugu orduan, nik bai uste dut, bere neurriak eta bere balorazioa egin dula, gogoratu behar dugu, ez? Macronek azken boladan neoliberalismoaren aldeko politikak hartu ditula, beraz, nahiko koherentea da bere politikak ikusita, ez da patinazo bat. Gero beste gauza bada, orain erabiltzen arian estrategia komunikatibo politikoa, ez? Eta nik ez detuzte ere kasualidadea denik biktimismoaren jarrera hartzea, nahiko judu kristaua gainera, ez? Nik honetan topatu naiz, ez? Beste modu bat egiteko aukera izango banu egingo nuke, bueno, ez detuzte. Ez dut benetan uste den Macronek sinesten duela erreforma hontan, benetan uste dekretuaren bitartez egiteko apostua egin dula, eta orain marko komunikatiboa bere alde jarri behar du eta jarri nahi du. Eta horregatik eman duen elkarrizketa, eman duen tonotan, bidalitako mezuetan, eta nik uste kalean ikusten ari garena, espero zutela. Ez? Espero zutela. Eta horrengo egunetan ikusiko dugu zenolako markoak jartzen ari direla, ez? Zeren berak eman du bi titular, bada biktimismoaren titularrena, baina beste titularrena da violentziarena, ez? Pero mai gainean jarri du. Mobilizazio baketzuak bai, baina kontuz violentziarekin. Ari da sortzen violentziaren erantzukileen markoa, ez? Eta niri ez zaita arraroa iruditzen, urrengo egunetan Macronek ateratzen bada esaten sindikatuen kulpa dela ikusten ditugun lizkarrak, eta eskatzen sindikatuei kondena, jarrera, ez? Eta hau markorri bere alde egin, ez? Orduan, ez dut uste Macronek kontrola galdu duenik, uste dut, politikari hon bat bezala sostengatzen ari dela tentzioa bere alde egiteko. Ez, bero beste gauza bada, kalean gertatzen dana, eta benetan Frantzian dagoen haserre hori nola islatzen da, ez? Baina kontuz ibili behar gea, ez, Macronen biktimismo hori erosten, ez? Baina horre esaten duzunaren arira, protestak badira eta grebak baita ere, ez? Eta izan ere izan dira titularren lafindegietan ez arazoak badiren, beraz blokeatzek badute eragina eta hortik agian Macronek ere heldu aldi esateko, ez? Eta gasolinarik ez baldin badaukazu nire errua ez da. Bai, eta gainera esaldi batzuk edo diskurso batzuk luzatu ditu, eta nahita, ez? Baita ere, jokatu izan du, badiez, erabili duen similada ez Kapitolioaren noiteko, ez? Okupazioaren pareko zerbaiten moduan, eta neurri baten ikustu baitere aurreikuspen horiek baitere ingo ditu, eta seguramente baitere aurreikusi didakegu horrelako eskenatoki baten aurrean aurkituko dalako, ez? Tentsioa areagotzeak ekartzen duena da, formak eta erantzunak eta protestak eta diskursoak baitere areagotzen direla, ez? Nik, alan dabe, uste dut hor gakoetariko bat bada baitere
gaur egun daukan indar korrelazioa ze maila bateko sostengu eta erantzuna emango dion, eta horrek maila batean berak dezaken posizioarekiko zelako irmotasunekin aguantatzeko moduan egon daiteken, ez? Eta uste dut, hipotesi bat, edo espekulatzea da, mazko hipotesi, espekulatzea da, ez? Baina da, ikuste dut, zentzura mozioaren laginan ikuste dut, hor noiteko alarma gorri bat piztu izan zaiola, ez? Batez republikans eta horlako fenomenoek edo horlako sektorek ze erantzun, ze aliantza, ze sostengatzen maila eta ze noraino edo mantentzeko gaitasuna eukin dezakerekiko. Ez da uste dut, horre maila batean, igual zer pentsarazi kardi zeokela, agian igual ez horlakorik aurre ikusten ez dakit, baina, bueno, ikustot zantzu horiek batzuk agertzen direla. Edo negoziazio lanak orain eskatzen di hori, ez? Bai, nik uste bat nator zurekin, igual ez zuela, espero, emaitzoiek, ez? Eta mina gehiago egin diola, kalean ikusi duena baino, parlamentuan topatu duena, eta orain hasten da, sukalde lanak deitzen diote, ez? Osa, eman behar dio, indar korrelazioari buelta bat eman behar dio, eta orduan aber zer eskaitzen dio, eta zer ez boskak aldatu dituzten hoiei, orduan nik uste dut horretan zentratuta dagoela, eta atentzioa mantentzialela aste santua dator, orduan nik uste dut dana oso ondo perfilatuta dago, aste santua dator, atentzioa jeitzi daiteke ikusiko dugu, ez? Egia da, hori Frantziako mugimendu sindikala biziki potentea izan dela historikoki, ez? Eta niri uteazte azpimagarria, justo kanpoan genean hitz egiten gara, eta bada, batez igual estatu frantziarrean gehiago egon da, baina Ipar Euskal Herrian intersindikalak eta batez ere sindikatuen arteko noiteko batasun sindikala baita irudikatzen lehean mobilizazioetan, ez? Eta gainera neko koordinatuan, orain ez, foko batzuetan protestak nola eraman eta guztien arteko batasun hori, nik uste dut oso interesgarria dela, ez bakarria da erreforma honekiko erantzunaren logikan, baizik eta aurrera begira, ez, sindikatuen batasun sindikal horrek zemotako gaitasun aukin dezaken, bestelako posizio batzuk hartzeko, ez. Ipar Euskal Herrian, agian igual, gutxiago igarri izan da, hori ez du Frantzian agian igual, Paris, eta horrelako gunea zentriko batzuta aukin dutenan alderatuta, eta Ipar Euskal Herrian ikuste dut badagoela sinergia sindikal batzuen zantzu horiek aratago joan daitezkenak, eta iruditzen azte hori azpimagarria dela, edo interesgarri zaitekela aurrera begira ere. Eta azken bola danez, konparatiba asko inda, ez, Espainiako egoera eta Frantziakoa, zen Espainian ere, pentsioen erreforma badator, eta, nahi izugarrizko enbidiaz, ikusten dut Frantziako ez bakarrikan mugimendua baizik eta aldarriak berak, ez? Osa, Frantzan ari dira aldarritzen hemen jadanik aldo genituen gauza asko eta asko. Eta, bueno, hortzen nik uste dut Komisiones Obreras Espainiaz eta UGT ere izaten ari diren jarrerak, bueno, nik uste dut neko keskagarriak edo bintu zalantzagarriak izan datezken, Euskal Herrian egia da beste sindikatuak ere baditugula, beste konfrontazio mai batzuetan mugitzen direnak, eta nik uste dut hori ere ematen diula Euskal Herriko mugimendu sozialai beste ikuspuntu bat, ez? Baina, bueno, nik aitortu behar dut, inbidia pitxin batekin ere begiratzen dudala eta ikasteko dugula, eta hortze ere baditugu nik uste dut, bueno, ez begiratu behar ditugula, eta esan du, bueno, ona ator, ze ona ator, alegia, ez, Frantzian ematen ari den pausak, ez dira isolatuak, ez, Europan ematen ari den neoliberalizazio eta privatizazio prozesuren baitan ulertu behar dira, ez bakarrik pentziotan, baizik eta orogar generikoki ere ikusi duguna, ez, orduan, bueno, ikasiko dugu, eta ez nik gertutik bizi behar dugu Frantziako egoera. Baina kasu honetan justu, ez, pentsioen kasuan, sindikatuek badakite, oraindik ere badituztela aukerak atzera botatzeko, ez, izan direlako erreforma gero atzera bota direnak nahiz eta onartuak izan diren, Macronen sinadura ere, ez, faltan bada, bueno, gero batzuek eskatu dute, dimisioak eskatu dituzte batzuek, eta errefendumez ere hitz egin da, osea, beraz hor bada abaniko zabal bat oraindik ere, beraz, tentsioak aretan ez luzerako izan daitekela. Eta nik uste horrena dire jokatzen dute, ez? Mobilizazio gehiago eta sakonago esan dezagun edo planteatzeren hildotik. Ni galtzen naz, ez dolako ezagutzen, baina interesgarra baita izango litzateke jakitea, ez? Ez dakit, ez? Bestelako sektore batzuetan, ez? Horrelako politik eta horrelako erabaki politikoain potenteek zemutako eragin izaten dute, zelako kaladoa edo zelako eragin izaten ari du, ez? Jendarte zabal batean, ez? Eta
pues ez dakit, ez, igual landa ere muetan gehiago kokatu dauden hainbat eta hainbat langiletan, igual nik ezagupen bat daukot eta galtzen naz, ez, hor ikusteko beste ze pulsio dauden, ez, bai ikusten ari nada sindikatuek eta batez ere, igual ez, kultura politiko handiko sindikatuek hartzen duten posizioa, eta manatorre zurinek aipatu duenagaz, eta gero ikusiteko litzakena da, ez, hori baino gehiago, ze eragin maila eukiten nahi duen bestelako sektore batzuetan, ez? Adibidez... Frantzian mobilizioak ikusita, nik uste Frantziako gizarteak oso ondo ulertu dela, pentsioetaz hitz egiten ari garela, baina gizarte osoari eragiten diola, ez? Eta hori oso interesgarria da, zeren justuki Estatu Espainolean batez ere alderdi popularra eta patronala saiatzen ari direna da justu kontrako markoa esartzen, ez? Alegia, Partido Popularrak esan du ez, pentsioen progresizazioa eta hemen daukagun mahai gainean daukagun proposamen progresibistagoa, hori norren alde egiten du, ez? Pentsionaisten alde egiten du, baina nor sostengatu behar du, langileak. Eta horretan saiatzen ari da langileen eta pentsionen arteko falla bat sortzen, kiebra bat sortzen, ez? Eta nik uste justuki Espainia hori gerta daitekela, ez? Falla hori zen, entzuten da kalean, ez dakitzue, baina ni batzutan entzuten dut kalean. Eta nik uste dut Frantzian hori oso ondo ulertu dutela, ez? Pentsiotaz hitz egiten gara, baina demokrazia hitz egiten gara, baina gizarteaz hitz egiten gara, baina eredu sozioekonomikoaz hitz egiten ari gara, ez? Eta hemen badaukagu erronka bai Espainia mailan eta bai Euskal Herria mailan, eta argi esan behar da, ez? Pentsioen erreforma ez da langilearen kontra egiten, eta nik uste langileak oroa argi dakatela, ez? Pentsioen kontua badela denon kontua, ez? Baina horre, bi ereduak frantses gobernua bera eta Espainiako gobernua bera ikusita ez, talkan gaina justu mozio, zentzura mozio ez aritu garela Frantziako kasuan, aste berdinean ere berdinepes gertatu da Espainian, eta ikusi zer nolako erabilera egiten den leku bakoitzan ere ez, talako tresnetaz. Bai, eta lehen hasieran baitere, hor daude baitere, sakonean dauden beste eztabaida batzuk, estrukturalagoak direzenak, eta azken finean da eredu demokratikoaz, eztabaida politikoaz, erabakia helmenaz, egiteko moduez, jendarteren parte hartze eta entzute, badaude elementu asko, horrelako protestak edo horrelako talka edo gatazkak sortzen direzenean, behan, azpian daudenak borborka, eta forma bat edo beste bat ardezakete momentu baten edo bestean. Ni horregatik adibidez, iruditzen zait, momentuetan adibidez, sindikalismoak hartzen badi badu Estatu Frantziarran paperneko protagonista bat, normala izan daiteken bezala, ikusteko dauela baitere beste sektore batzuk, adibidez. Ikasle mugimendu potente bat dauko baitere, edo ikin izan du baitere historiko Estatu Frantziarrak. Demagun gehitzen dala, edo porque azken finean, berien etorkizunez baitere, daudelako gaur egun eztabaidatzen, edo erabakitzen. Ostras, hartuko luke bestelako dimentsio bat, eta iruditzen zait, hor dagoen kaldo de kultibo guzti hori, soziologikoki, esan dezagun, aztertu ez geroan, seguramente agertuko liratezke askoz ere bestelako elementu batzuek detektatzeko benetan zelako ezinegon hori sortazten nahi da, ez da kasualidadea, jendeak, zure erreldeko presidente ateratzen da telebista publikoan, ateratzen, eta esan dez, ulertzen zaituztet eta injustua da, baina hartu behar nuen erabakia, eta lan dabe, lehenagotik uskurroan nintzen, are uskurrago banaz, hor dagoen, atzean dagoen, edo distantzia, edo gero eta euskurtasun gehiago, edo horrek gauzok ez dira egun bat bestera sortzen, lehen zurinek epatzen zuen moduan. Orduen, nik uste hor dagoela bentako pulsio sozialen elementuak, interesgarria da, hori. Eta mobilizazio ez gabiltzala gaitzaldatuko dugu, izan ere, eta askoz eskala txikiagoan, baina hezkuntza eta euskararekin lotuta gaur justu Hego Euskal Herrian manifestazioak ditu dira, gauzoko dugu erdiko 12etan hasi direnak, eta asko bat ziren, unibertsitatei zuzendutakoak, euskaraz ikasketak osotasunan egin alizateko ez dakit nola iristen diozuen aldarri horri. Ni justo manifestazioan egon azan dinen torren, utzi dut erdian, zezpaberen nintzen hiltzen, eta, mobilizazio hori begira postasunez. Batez ere, elementu batzuen ikuste dut nahiko, eta gaina hori hitz egitari garela mobilizazio sozialez, nahiko esanguratxoa direlako, ez? Batetik, subjektu deitzailea eta protagonista gazteria izan dalako. Gazteak izan dira, esain gazte batzuk egon gara baitere, baina esan dut gazteak izan dira protagonistak, ez? Orduan, nik uste daite nahiko esanguratxoa dela, ez? Justo marko moduan euskararen afera eta hezkuntza eta azkeneko ikerketak eta azterketak adierazten dutenaren arira,
marko moduan askotan islatzen digutena da, orain dela 30 urte, baina hobeto gaudela, elementu batzuek hobekuntza desente eukin izan dituztela, aurrekoan bingen supiria entzun nuen esaten inoz baino hobeago, edo horrelako esaldi honeko borobil bate hitz egiten, eta galetu beharko nioke orduan, zer dela eta orduen gazteak ateratzen dira mobilizazioetan, adierazten gaur egun, bereiek ikusten duten daukaten ezin egona trasladatzeko bitarteko moduan kontsiatu dute, ez duten enkajatzen, horrelako esaldiek eta horrelako mezuek eta horrelako protestek, ez duten enkajatzen. Iruditzen jazte, horren atzean orduen dagoela, bestelako azterketa batzuk eta bestelako errealide batzuei erreparatu beharko geniokela. Nik uste dut hor dago elementu oso, azpimagarri bat eta dela, agian baita ere pentsatu behar duguna da oso normaltzat hartu izan dugula gaur egun konstiente garela danok, bai instituzioak eta bai herritarrak eta euskaldunak, danok garela oso konstiente, gaur dela eguna oraindik orain urte askotako hizkuntza politika eta hizkuntza politikaren ondorioz, hezkuntzak ez duela erabat euskalduntzen. Eta hori danok dakigu. Eta badakigu baitere gaur dela eguna, gaur eguneko hezkuntza sistemaren bitartez, ez dela posible zure hezkuntza ibilbide guztia euskaraz egitea. Eta, klaro, hori normaltzat hartu duten badugu, agertzen diren horrelako datu batzuek, relatibizatzen ditugu eta esaten duguna da, hobeto gaude, hobeto gaude, baina kontua zer da. Hemen ditugula hezkuntza eta hizkuntza politika batzuk eta sistema batzuek ez dutela bermatzen gaur egun gure herriko hizkuntza berproduzitzea eta bere erabilera bermatua izan daiten. Eta gazteak gainera hortaz kontzientzia gero eta gehiago hartzen nahi dute. Horren ikuste dut eztabaida hortik enfokatu behar dugula, mazke bestelako batzuetan sartu baino. Naiz eta horretan baitere sartu beharko inatek. Bai, ez izan ere horra aipatzen badena da, erakunde publikoek azken finean ez, zornolako kontrolak egiten dituzten barrutik, eurek eragin dezaketen administrazio eta antzekoetan egoera bera normalizatzeko. Bai, justuki ez, esaten zenuen, ez gaur egun gure hezkuntza sistema ez duera bat euskalduntzen, guztiz bat nator, baina liberan esan behar da ez, eskerrak hezkuntza sistema euskalduntzen gaituen. Zen asko gizan geha euskaldundu garenak hezkuntza sisteman, barruan, ez batez ere hezkuntza publikoan. Horregatik biziki importantea da horrelako mobilizazioetan hezkuntza izatea, erdigunea eta ikasleak izatea subjektu protagonikoak, ez justuki hezkuntza niretzako estrategikoa den tokia, euskaldundu behar gaituen tokia eskola lehen maila, baina unibertsitatean baitan. Ez duera bat euskalduntzen, hori da gure desafioa, hori da gure helburua, baina liberan euskalduntzen gaitu orduan zaindu behar dugu eta larrikatu behar dugu euskeraz egitea, nik uste dut azalarekin, euskaldundu gaituelako, ez? Egia da, nik ikusten ditu dela horrelako mobilizazioak eta positibo ikusten ditut, baina ere aldi berean errabia puntu bat sentitzen dez, ez? Badirudi euskaraz ikasteko aldarria egiten dugunean, ez nahi batez hitz egiten degula, ez? Nahi dut euskaraz ikasi, nahi dut euskaldundu euskuntzan eta eskubide batez hitz egiten ari gara, ez? Eta euskalduntzen euskaraz ez degunean eskubide baten urraketaz hitz egiten ari gara, ez? Eta eskubideak ez dira dezirak, dira eskubideak, eta eskubideak bermatu behar dira. Eta nork bermatu behar ditu? Kasu honetan, instituzioak bermatu behar dituzte. Eta bermatzen ez badira, bermatzen ez badute, da, justuki, urratzen ari direlako, orduan, erantzuleak dare, ez? Eta nik uste marko hori ere jarri behar degula mai gainean, ez? Ni beste egunean ez da idatzen nuen beste tertulia batean, nahiko euskarafoboko diskurtso batean, eta esaten zidan berak, ez? Baina eske gaztelaniaz ere ikasi behar dugu, eske euskara inponitzen ari zeate, eta gaude leku batean, bi hizkuntza hauek ofizialak direnak, diglosia gora batean bizitzen gara, eta diglosia gora horretan erakutzen da, dagoela hizkuntza bat, gaztelania dela kasu honetan, bestea, baina privilegio gehiago dituela, edo egora privilegiatuagoa badagoela, eskerrak danok, ere euskara ikastelania dakigula, oso ondo, baina politika positiboak jarri behar dira, ez? Diskriminazio positiboko neurriak, hau esaltzen dugu, eta genero kontuetan oso ondo ulertzen da, ez? Gizonak emakumea baino gutxiago kobratzen dute, eta genero arrekala badago, hori horrela egin behar diogu, ez? Euskara eta gaztelaniarekin gauza bera.
ez? Bermatu behar dugu egoerari buelta motie. Eta hori eskaintzen du politika publikoak, eta horren kontua, hauzo importantia, dirua jarri behar da euskara politiketan, ez? Euskaldundu behar da jendea, eta hortarako doakoa izan behar da, hezkuntza sisteman egon behar da, euskaltegiak doakoak izan behar dira, eta orduan hori ere eragiten digu hizkuntza politikoen sistema eta eredu espezifiko eta publiko bat izatea, eta gaur hori aldarrikatzen ari dira kalean, baina nik uste dut muro baten kontra egiten ari direla, eta bingenen marko ideologikoa oso esaguratzoa da, ez nik ikusten deman, eta esaten nun, ni oso posik hartu nituen soziolinguistikako datuak, gainera Gasteiztarra izan da, areta positiboagoak, baina, hombre, 30% Gasteiz batean euskaraz hitz egitea eta positibo hartzea, barkaidazu, positiboa da, konparatuta orain dela 10 urtekin, baina 30% dira, eta hori datu horiek oso txarrak dira. Orduan horri buelta ematea, eskatzen du urgentziazko neurriak eta posizionamendu oso integral bat, ez? Bai, ez da gainera aipatzen duztuenaren arira bada horrez, gero zein asmo edo ze politika bultzatzen diren, aurrekontuak ere aipatu dituzuta, ere ikusten dugu ez dakitoren gitxi ere urten izan da hezkuntza legaren zirriborroa, eta hainbat eragilek salatu dute justuan ez, murgiltze eredua ez dela bertan eskatu bezala barne biltzen. Eta hor dago eztabaidetariko bat, eta gainera, bai hezkuntza legediari begirako noeteko eztabaida, eta eragiten du, zurinik apuntatu duen moduan gero baitere, hizkuntza politikaren ardatz nagusi bat bihurtu badalako, ez? Eta nik uste dut, nik banator, lehen saiatu izan naz kritiko izaten, eta aldi berdin inozu, eta horretan sartu behar gara, eta egia da, ez? Egia dalako, azkeneko 30 urtetan egon dalako noeteko impulso oso bat, eta estrategia oso bat, esan dezagun, edo, impulso ezberdinek bat egin dutela, batez ere, ezagutzan sustatze aldera, ez? Eta momentu baten baitere behar zan, eta maila baten hezkuntza eta ereduak bereziki, eta eukin duen noiteko papera fundamentala izan da horretan. Eta horretan jarraitu beharko da baitere indartzen, eta beharrezkoa den egunaketak egiten, eta estrategia berriak sortzen, beharrezkoa direzenak, ez? Momentuetan nik uste badagoela bestelako kontzientzia zabalago bat, ez? Eta badala, erabileren kontura, ez? Justo eunekoa eta hitzein, ez? Erabileren kontuan baitere, zenmotako desorekak emoten ari diren, eta hor maila batean preokupazio puntua badago. Eta preokupazioa dago instituzioetatik, euskaldun hiztunetatik, euskalgintzatik, badaude preokupazioak. Eta hor eraiki behar dira estrategia bateratuak, alizenez gero, edo gutxienez konfluentziara apuntatu dezaketen estrategiak, ez? Eta hor batez ere, argita garbi, eta nik banator, zurik aipatu duenarekin, hor maigainan jarri behar dira, hizkuntza politika eguneratua behar dira, daukagu hizkuntza itun bat EAEn orain da 40 urtekoa, orain da 10 handitakoa, eguneratu beharra dago, errealitate guztiz aldatu dalako, apuntatu behar dira baitere zen horabietan eta zertarako eta zer eskaintzen dugun bideo horren emeteko. Hainbat eta hainbat azterketa emoten dira adibidez, arnazguneetan, deitzen ditugun horietan baitere kale erabilera zeharo murriztu izan dela, horrek maila batean behar du baitere politika konkretu bat eta impulso herritar bat, teknologiai begireko noiteko euskarak duen presentzia baitere, pantaiak euskaraz, badaude kulturaren transmisioa, eta euskal kulturaren noiteko sistema osoaren noiteko eraberritze bat, Durangoko azokan baitere hori entzun dugu, badago hizkuntz politika integral oso bat landu behar dana, eta horren bidean agente askok apuntatu behar dutela, orduen badago zer egin. Bai, nik uste hortze ere, nator guztiz, zurekin, pixkat positiboa izate aldera, eta pixkat, soziolinguistikaren emaitza honen kontu positiboara behirat aldera, nik uste dute erakusten digula euskararen imaginario, subjektuaren imaginarioa aldatzen ari dela, eta niretzak hori oso positiboa. Datuak ikusita, ikusizak ego adibidez, periferietan euskara igo dela, hori erakusten digu adibidez Araba batean, oain hiztun gehiago daudela, eta historikoki gure herrian beti izan da, Araba da erdalduna, Gasteiz da erdalduna, benetako euskalduna Gipuzkoan daude, eta hemen ikusten ari gara, gauzak aldatzen ari dara, eta oso positiboa da netzako, eta aldi berean ere, euskara erabili izan da askotan, aitzaki modun, diskurtso arrazistak magainan ipintzeko, euskaldunak gea euskara hitz egiten duen, benetako euskaldunak, eta hemen ikusten duguna da, migranteak euskalduntzen direla, normal, Beraz, arazoa ez da
euskara ez dela integraziorako lanabeza edo dela oztopo bat, ez? Ikusi duguna da, ez dela txarra izatea euskara gure bigarren hizkuntza, ez? Batzuk arabiarra katalanengo hizkuntza bezala eta bigarrena euskara, hori positiboa dela, ez? Beraz, nik uste dute horrelakoak ere erakusten digula, ez, anistasun horretan, ez, segregaziorako mailan eta horrelako mailetan, ez, baina euskara kohexiorako lanabeza da. Euskara hizkuntza bat koexionatu dezakela herria, ez? Hortarako, justuki, politika linguistiko zehatz batzuk behar ditugu, ez? Baina batzuk eta batez ere alderdi popularra eta horrelako agendak erabiltzen dutela euskara oztopo modun. Eta nik uste horrelako hizkuntzak, horrelako inkestak erakusten digula, ez barkaidazu, baina herri honetan euskara ez da oztopatzeko lanabeza da, euskara kohexiorako eta komunitatea sortzeko lanabez, eta euskaldun berri eta zar horren dikotomiarekin, bat ere zaidala gustatzen zen, euskaldun berria naiz, eta ez dakit noiz utziko diodan euskaldun berria izateari, eta urte gehiago daramate euskara hitz egiten gaztelania baino, orduan, bueno, nik uste hori ere erakusten digula, ez? Eta hor dagoela erronka, ez? Beste egunean entzuten nione bati, ez? Euskara zikina behar dugu, ez? Euskaraz blaitu behar, euskara hitz egin behar dugu. Naiz eta ondo, naiz eta txarto egin, ez? Erabilera dela sustatu behar duguna, ez? Eta, bueno, positiboa izate aldera, nik periferietara begiratuko nioke, periferia territorial, genero periferietara, denetarakoa, ez? Eta zentzu horretan positiboa iruditzen zaitere. Beste gai bati helduko diogu orain, eztabaidauen utzita, zurenik beste noizbait helduko diogunaz, euskararen bueltan beti dago zer edo zer aipatzeko. Izan ere, ESE federazioa sortu berri da, ekonomia sozial eta eraldatzailea kudeatzeko asmoaz, eta hauxe hobeto ezagutzeko konexio bat izango dugu jarraian, Daniel Arotzarene, Lanberri kooperatibako kudeatzailearekin. Kaixo, Daniel? Kaixo, egunon. Egunon, bueno, konta iguzu apur batez, zertara datorren ESE federazioa beraz, zein dan asmoa edo behintzat zerri erantzuteko ikusi duzuen beharrezkoa, bueno, ez, hainbaten artean batu eta honi bide ematea? Beraz, ni aurkezteko pixka bat gure kooperatiba, Atelier Lanberri, 6 langile dira eta gure ofizioa da enpresa baten sortzeko nahi duten jendea laguntzea, formatzea, eta gure inguruan lan egiten dugu aspaldidanik hemen elkartea eta Andere naia elkartearekin. Ikusten dituzuen hori gertatu da Elizondon topaketa bat egin dugu otsailean, eta beraz bultzaitu nahi dugu, hori da gure ofizioa, enpresen hautzeko, formatzeko. Gure manera, gure lan egiteko moduan, nahi dugu bultzatu balore zunbait, printzipio zunbait, ala ere kolektiboki lan egin, elkar lana printzipioak, interkooperazioa deitzen duguna, eta beraz, baita ere, beste printzipio batzuk, nola egin lotura gehiago lurraldearekin, tokiko ekonomiarekin bultzatzeko eta azkartzeko, eta beraz, horren inguruan, ohartu gira, Ipar Eskolerian, deitzen dugun ekonomia sozial eta eraldatzailea, etzen hainbeste estrukturatua, egitura nahiko ahula zen. Printzipioa, etzen biziki argia. Bada, Frantzia mailan deitzen dena ekonomia sozial eta elkarduna. Baina hortan ez gira printzipio hori nahiko handia eta pixka denetarik sartzen da. Guk nahi ginuke landu bereziki ekonomia mailan, enpresen artean, eta federazio idei hori, xede hori da, gure inguruan etorgarazi beste enpresak, baina balore batzuen inguruan lan egiten duten iparraldeko enpresak. Beraz,
kooperazio edo elkarlana printzipioa bultzatzen duten enpresek, baita ere lurraldearekin lotura, baita ere beste baloreak, berdintasuna, emazte eta gizonen artean, nola ekoiztu gure zerbitzuak, gure produktuak, ingurumenarekin lotua eta kontutan hartuz ere gaur egun hoartzen giren klima eta beste ingurumen arazoak, geroari begira, nola zemotako enpresak nahi dugu izan. Eta barnean ere, gure arauak, demokrazi gehiago izan dadin gure enpresetan, ikusten dugu Marie-Pierre Arrieta. Beraz, printzipio batzuen inguruan nahi ginuke gure ganatu beste enpresak, gure ganatu egan nahi dut gure kooperatiba, handeren nahi elkartea eta hemen elkartea. Eta, hasten da pixkat mugimendu hori edo federazio hori eraikitzen. Hasteko. Bai, eta gaina, aipatu duzu ez, tokiko ekonomia bera, lurra baita ere, Ipar Euskal Herrian justu azken urteetan honekin lotuta hainbat eta hainbat albiste ikusi ditugu nolabait azaltzarren ez izan lurren erabilera bera, askotan ez, espekulazioarekin lotuta, ez, horrek zein lekutan usten dituen laborariak, etxaldeak eurak zein da egoera, eta zelako erresistentziak sortzen zaizkizue, ez dakit, Ipar Euskal Herrian botera duten erakundetatik, nolabait azaltzarren ez dakit Euskal Hirigune elkargoa izan daitekena, edo? Bai, hori da, gai pizu bat eta luze bat iparaldean, lurraldeko gaia eta espekulazioa eta prezioak beti gora eta gorago joaiten. Beraz, bai, gaur, Ipar Euskal Herrian, orokorki, laborantza da aktibitate nahiko azkarra. Etxalde nahiko txipiak dira, hainiz badira, entasun hainiz bada, eta gutxi gora bera osasun honian da, gazteak dira laborari plantatzen, eta baina badira gauz beste gaiak kezkagariak direla ere, eta bereziki lurren prezioa, laborantxan plantzatzeko eta lurrak erosteko, gero eta karioago dira, eta ohartzen gira, pixkanaka, laborantza egiteko lurrak joaiten dira espekulazioara, beraz aldatzen dira eta erosiak dira, etxe pribatuak egiteko edo beste gauzak egiteko. Orokorki iparaldean, bada lurra arazo bat, edo behar gorriak badira etxe bizitza egiteko, laborantza, baita ere beste ekonomiko tresnak. Beraz, behar hainiz badira, pixkat konkurentzia bada behar horien artean, eta gero hori begira tantxoak izanen dira behar horien artean, eta kasu egin behar dugu orokorki diendeak populazioa ari da handitzen, beraz, beharko ditugu, eta beraz, etxebizitza gehiago egiteko lur, laborantzako lurrak jangabe, egan nahi du, dantzifikatu, beraz, hiriaren gainetik, beraz, etxebizitza gehiago egiteko, lurrak atxikitzeko laborantzaren dako, eta janaria prestatzeko, baita ere ekonomia,
ipar eskolegiko ekonomiak eta enpresek lurra behar dituzte eta enpresa berriak eraikitzeko. Beraz, hiru behar horien pixkat zaitasunak. Bukatzeko, Daniel, labur bada ere ez, halako testuinguru batan kokatzen zaretela, federazioak zein pausu emango du lehenbiziko, edo zer duzu orain esku artean, hurrengo pausua, zein izango da? Horrengo pausa, beraz, laburki, ulertu dut. Horrengo pausa izan den da, ez dugu oino finkatu noiz, mainan, errandezagun biltzar nagusi bat, enpresa deituko ditugu, gure gena etortzea, eta elgarrekin karta bat idazteko. Beraz, printzipioak, ez ditugu guk hiruak, hemen Anderenaia eta Lanberri dena idatzi, zenta nahi dugu parte agarazi beste enpresak, baina lehen karta bat, lehen gia horrialde bat idatzi elgarrekin beste enpresen etorgarazteko. Oso ondo, Daniel, mila esker gaur gurean, azalpen hauek ematearren eta proiektua ere ezagutzera ematearren jarraituko dugu gertutik, beraz eskerrik asko eta hurrengora arte. Mila esker. Tira ez, ipatzen da, baina justu Ipar Euskal Herrian egia da, nahiko ezberdina badela berton emoten diren egoerez, ez? Hiria kostaldeko parteak ez oso poblatuak, eta agian etxebizitzaren arazoa bertan gehiago ikusten da, baina ere laborantzara bideratutako lurraldea bada handi batean, ez? Kostaldetik urrunduta eta bentsat, eta lehentxago ere aipatzen genuen, ez? Apur bat testuinguru politikoaren kaosa, eta, anabasa ere zentzu batean, eta bentsat ez, badirudi txikitik badela nondik tiratu eta horrek ere ez, txikitik eta txiki guztietan egiten bada agian hor bada eraldatzerik. Bai, hor gainera lehen hitz egin dugunarekin, ez, eta ziklo mobilizatzaile oso bat baiten logikan baitere dago Ipar Euskal Herrikoa, lehenengo erreteten aurkako reformana, baina baitere etxebizitza politikaena, lurrarei loturiko, lurraren politika eta horren aurkako espekulazioen aurkakoa, bestelako eremu batzuei begira, eta horrelako proiektuek zelan bait alternatiba bat ez bakarrik ez, zeren aurka edo basik eta alternatiba baten eraikuntzarako noeteko irismen bat eta perspektiba bat emoteak eta gauzapen praktikoan erortzeak nik uste dut asko laguntzen duela. Eta gainera batez ere aipatu dituen noeteko baloreien lotu, tokikoari, lurraldeari, balore eraldatzaile batzuei, filosofia bati, eta gero nolabait ere Euskal Herrian jada dauden bestelako esperientzia batzuekin baitere saretzeko eta elkar lana eta elkar indartze bat egiteko aukera bat ematen dutuna. Orduen horrelako esperientzia nik uste oso interesgarria direla, batez ere ekonomiaren demokratizazio baterantz doalako baitere, lurralde desoreka hori begirako desoreka positiboa baitere sustatzeko aukerak boten dizkizulako. Orduan horrelako proiektuan nik uste dut gaitasun eta irismen handikoak izan daitezkela eta pozgarri dira horrelakoa sortzea. Baina, halako adibideak ikusteak ere ez, nintorri zaizkit bestaldetik ez, hegoaldera begira eta hauteskundak eta bar bat ozela, azkenan ez, halakoak udalerrietan eta ez, toki txikitatik abiatu daitezkeela eta justu ez, udal hauteskundeak eurak badira sorpresa gehien ematen edo eman ditzaketen esparrua ez, interesgarria bada halako, badela modua gauzak beste modu batera egitekoa eta ez, gobernuei eskatu beharrean, ez, esaten genuen ez manifestazioetan, zuzentzen zara administrazio handi horri eta agian ez dago zer egiterik hortalka ere aipatu izan dugu txikitik udalerrietan ere halako adibideak izatea bada goxoa, ez? Bai, berak, nik elkarrizketatzen nuenean, berak netzako oso klabea den galdera bat planteatu du, eta da zenolako enpresak nahi ditugun, ez? Ubalagazu alde batetik esparru instituzionala eta publikoa, eta nik uste dut hori handitu egin behar degula, eta hori izan behar dela gure desafioa, ez? Publikoa ahalik eta handiena izatea, baina aldi berean ere, pribatua den esparru hori ere badago, eta hortze, netzako oso importantea den galdera badago, eta zenolako enpresak nahi ditugun, ez? Guk sortu nahi dugu enpresa bat espekulatzeko, konpetitzeko, etekinak eukitzeko, edo etika beteriko enpresak nahi ditugun, ez? Eta etika horren baitan dago
eskubideak langileen eskubideak bermatzen dituen enpresa, lurraldearekin harreman zuzena bat daukanean, beste enpresa batzuekin elkarlanean ibiltzen dana, eta nik uste dut hori kooperatibak ematen diguen paraguaza, baterkia dala, ni adibidez kooperatiba bat daukat, eta hori ematen dizu ere eztabaidatzeko gaitasuna eta erabakiak hartzeko gaitasunak, guk ez dakagu soldata minimo interprofesionala. Hori gutxi iruditzen zagulako. Gure soldata minimo interprofesionala ezarrekagu dela beste bat, emakumeak kontratatzen ditugu batez ere, orduan ere hori emate dizu aukera batzuk ere demokratizatzeko enpresak, eta nahiz eta izan marko laboral berezitu bat, marko laboral hori baino askoz gehiago egiten saiatzea, beste enpresa batzuekin aliatzen gea, eta elkarrekin aurkezten ditugu lizitazioak adibidez, eta hori ere, guk hartu dugu erabakia, konpetitzea baino, elkarlanean ibiltzeko. Eta nik uste Euskal Herrian, eta batez ere Hego Euskal Herrian, honetan, saretze oso handi bat dagoela eta oso positiboa dela, bestaldetik badagoela konsultoria eta makrokonsultoria eta makroenpresa buiter funtzeak eta horrelakoak, berriz ere ereduak, ereduak mahai gainean ipintzen dugu, eta nik uste dut horrelako ereduak interesgarriak direla. Eta horrelako plataformak ere Hego Euskal Herrian daudela, badaukate nik uste oso importantia eta oso interesgarria den lanabes bat, eta da beste enpresak sortzeko aholkularitza taldea, Zuke, gogoratzen dut gure kooperatiba sortu genean, galduta gonden. Gu bagenekien nahi genuela elkarrekin lan egin, lan genuela beste eredu bat eraiki, ez SL makrori, baina nola egin, ez genekin, eta topatzean horbait, asaltzen dizula gauza simpleak, eta nola egin estel bat, ze diru laguntzak eskatu, nora bideratu behartzean, ordun hori ere egitea ere herria sortzen du, nik uste interesgarria dela horrelakoak ere bultzatzea, eraldatzailea dalako, ekonomia sozial eraldatzailea dalako. Bai, eta hori beste bat helduta bukatze aldera, galdera bat botako dizuet, herria egitaren beste alde batetik, uste duzuen ikusiko ditugula De Miguel Auziko kideak kartzelan. Galdera oso zaila da. Nik uste dut, eurek saiatuko direla argazki hori ekiditzen. Nik ez dakit zartuko diren edo ez. Zartzen badira, argazkia ekidituko dute, bai ala bai, hauteskunde garaian gaudelako. Alegia, ez ditugu, seguramente ikusiko, sartzen zabaian. Gero, beste gauza bada, sartuko diren edo ez. Momentu honetan, mahai gainean daukagu indultuaren estrategia, hori badirudi De Miguelek hartu duen estrategia dela, eta abokatu aldatu du, eta ez. Orduan, indultu ematen dioten edo ez, Espainiaren indar korrelazioaren arabera izan daiteke, nik ez dut uste, posible da negoziazio horretan sartzea. Nik seguro dakadana, sartzen badira, gartzelan dauden presoen egoera berdinan ez direla egongo, seguro. Hori, seguro, zenolako siega dukiko duten, patioan nola egongo diren edolakoak, nik ez dut uste gaizki pasatuko dutenik gartzelan, eta badakigu gartzela ez dela esparru eta leku ona, Beraz, lehenen mailako eta bigarren mailako pertsonak daude beti, eta lehen mailako eta bigarren mailako presoak ere daude tamalez. Bai, galdera maltzurrein dozu eta egia da ez dara bat bere erresa. Eta logika esan beharko luke erantzun bat, baina badakigu Euskal Herrian eta horrelako gaietan eta batez ere kartzelak tartean daudenean eta horrelakoak, seguramente bestelako elementu batzuek sartzen direla, zurinek apuntatu ditu batzuk. Nik saiatuko naz lehenengo korrektoa izaten, eta horrelako estrategia juridikoak egiteko zilegitasuna daukate. Totalmente. Ez? Bale. Oin, guazen fondora. Eta, karo, fondoa da, momentu honetan, patata bero bat direla, batez ere, nahiz eta EAJ jokabide honetatik aldendu nahi izan dan, argita garbi geratu izan dena da, EAJ-ko kideak eta ze potere almana daukaten araberako jokabide bat, modu bat sistematiko batean aplikatu dutela, eta horren ondorio zigortuak esan direla. Orduan, karo, testu ingurua da, hauteskundeen planuan gaudela, eta horren maila batean, ekartzen duena da, dilatatzeak edo atzeratzeak, seguramente, maiatzan behintzan daukagun erronkari begira, igual, saiesteko moduan egon gaitezkela, pentsatu nahi dut, horrela pentsatu dutela, baina aldi berdian baitere dagoen egoera da, baina ustelkeri kasu hauek, ez direnak isolatuak eta ez direnak irla bat, eta lotura zuzen organikoa dituztenak,
erantzunkizun politikoa daukate eta ez dira bakarrik aurkian daudenen erantzunkizun politikoak. Eta horren ingurukoa, eztabaida igual da ze hauteskunde testu inguruan gauden, ze eztabaida hori emon barko litzateke eta erantzukizunak eskatu. Eta gero ja kartzelari begirakoan, banator. Laburtza egin banator. Momentu honetan, EAJak hartu duen erabakia da, badirudi eurekin ez doala. Desbinkulatzea, baina justuki, honetaz hitz egiten ari gara, gaur Eusko Legebiltzarrean plenoa zegoen, EH Bilduk eraman du proposamen oso simple bat, eta da korrupzio bulego bat sortzea, Elkarrekin Podemos babestu du, eta Alderdi Popularra baita, eta EAJak eta PSek ez. Beraz, eurek deitu diote manzanas podridas, eta erabili dute, alaba da, zergatik ez dute horrelako proposamen bat babestu. Estrukturala ez bada, korrupzioa ez bada estrukturala, eta excepzionala da bada, horrelako proposamen baten aldegon beharko ziren, korrupzioa ekiditu behar da. Beraz, hemen ikusten duguna da, hori dela estrategia komunikatiboa, baina hemen atzean dagoena da, korrupzioa eta klientelismoari aldeko apostu bat egoten dela, ez? Beraz, bueno, hortze dago kontradizioa. Ni dauka zentzua ez dugula ikusiko, sartzen. Badaukete sentsazio hori. Ez dakite, igual erratzen ari naiz, baina egia da, Igonek esaten duna, ez? Eurek badakatela eskubidea bere estrategia juridiko guztiak aurrea eteko, ez? Eta hortze badago mahai gainean jarri dute, ez? Osasun arazoak dituztela, eta hala bada, eta osasun arazoak badituzte, ez dira gartzelan sartu behar, ez? Nik uste dut hori esan behar dagula. Eskubideak denontzakoak dira, gero bestagoa da, guri mina egiten diogula izurra edo korrupzioa ikustea, baina presoak, eta oso importantea, eta nik honekin oso tematiana, presoak eskubidea dituzte, ez? Eta hori edozein presoa. Eta hau esan behar. Bat nator, eta gero ironia puntu batekin esango nuke. Zabaiako espetxe makrokartzela bat sortzen ondorietarikoak, eta horrek ekartzen duen kudeaketa, baina modulo asko gutxik daude, eta zoritzarrez horrelako egoeretan baitere, horrelako pertsonek seguramente ez dute hori aintzat hartuko, baina realidadea hori baitere bada. Hemen utzi behar dugu eztabaida bera, eskerrik asko, joi gaur gurean izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Kaixo, gu Amuma taldea gara, eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, Maldan bera bideoklipa entzungai eta ikusgai izango duzue Bizi Musika programan.